hitza ofizialak ezagutu genituenetik, baina biharamun horretara hasi dira zenbait aldagai batzen. Iritziak, iritzi ñabardurak, erabaki batzuk, adierazpenak, edo horiek guztiak aztertu nahi genituzke gaurko gau honetan. Bestalde batetik adi begira gaude gaur Junts Pelsik kupi egindako proposamenak eta datorren asteburu honetan kupek hartu beharreko erabakiak. Izan ere, iruditzen baitzaigu izan dezakela nolabaiteko eragina hauteskunde hauen ostean Espainian marraztu den panorama politikoan eta batez ere Espainiako hauteskunde hauek marraztu duten gobernagarritasun zail horretan. Hauek guztiak aztertzeko gurekin dira Galder del Campo Eider Alkorta, Igor Calzada, Eguzki Urteaga eta Asier Blas. Asteartea da azpimarra gehiago aurtengo neguko, lehenengo azpimarra gehiago aurtengo azkenengoa. Galdera asko sortu zaizkigu joan den igandean Espainiako gorteetarako hauteskundeen ostean, dagoeneko esan bezala biharamun honetara hainbat aldagai batzen hasi direlako, eta hemen dira gaur nirekin aipatu dizkizuenan persona hauek. Igor Calzada, Gabonta, ongi etorri. Zuri ze hausnarketa, ze galdera, ze azpimarratzeko kontu sortu zaizkizu 48 ordu hauetan. Hitz bat bakarri daukat, ez? Niretzako beti egokia da hitz bat, eta jende asko badirudi bildurtu egitena, konplexutasuna, ez? Ongi etorria, konplexutasuna. Ongi etorria iruditzen zaizu dela konplexutasuna, naiz eta zailduko dituen gauzak. Agian gainera, Espainian ohiturarik ez dagoen leku batean dator konplexutasuna. Beste nik medioak entzuten, telebista bera, beste kateak, ez? Eta badirudi jendea pixkat astoratuta bezala dagoela, ez dagolako izenik, ez dagolako, eta nik galdetuko nuke eta zer hori txarrala, ez? Txarrala beti ere beste batzuk, estrategia batzuk jadabanik martxan jartzen, ez da kasualidad kupek hori aipatu izana, eta Kataluniak itxuraz, guk mai hontan askotan esan duen bezala, bere bidea topatzen, baino, ja bidean jarri dalarik, ez? Katalunia aipatu duzu, Espainiako estatua aipatu duzu, eta Euskal Herriari begira, konplexutasuna? Nik esango duke zartakoa, eta badakit hitz hori askotan arterako dela hemen gauza askotarako zartakoa, likidotasuna, asko gustatu zait Imanol Murua eta Juan Cruz Lakastak erabili duten boto duala, boto likidoa, hor badago aldaketa bat, ez hainbeste zertan, baina bai nola, ez? Berrikuntza politikoa ezakititza aipatu behar dudan ere, baina oso garbi dago, ja beste gauza baten Euskal Herrian ere beste faktore batzuk baditugula, ez da oso kontuan hartu behar dirala. Asier Blas, zuri ze galdera sortu dizkizu 48 ordura joan den igandekoak? Konplexutasunaren aritik, etorri zaidana burura da, konplexutasun honek etorkizunik haute dauka. Eta zergatik diot, batez ere Ciudadanosengatik eta Podemosengatik. Alde batetik ez daukat batere garbi, bigarren itzuli bat egongo baldin bada, hauteskundeak aurreratuko baldin badituzte, emotzean, Ciudadanosek eutxiko ote dion. Eutxiko dio segurenik parlamentu, baina ez daukatena batere garbi da, 40 horiek eutxiko dituen, segurenik 20 edo 15 bueltan gelditu daiteke, eta bigarrena izango litzateke Podemos, claro. Podemosek eutxiko ote dio, badirudi baietz, ezta, badirudi askozaz ere sendoago dagoela. Edo nola ere badago faktore bat, pixka bat zaildu egiten duena. Eta da, ikusita Podemosek non izan duen hauteskunde pisua, batez ere nazionalitateetan, orain jasoko duen erasoa batez ere izango da honen aritik, hau da, Espainiaren batasunaren aritik. Eta nago, Espainiaren batasunaren gai honek nolabait ere bere hazkundea gera dezakeela. Alde horretatik ere beste galdera batekin bukatuko nuke. Ez ote zaio komeni Podemosi arazo nazionalarekin bukatzea? Eta nola bukatzen da arazo nazionalarekin? Nola? Adibidez, nazionalitateak independente bilakatuz. Eta orduan ja gatazka nazionala ez duke izango mai gainean. Osea, gatazka nazionala bada Podemosentzat benetan hazkunderako traba handi bat. Eta ni Podemosekoa banintz, konstiente izango nintzateke, eta nik suposatzen behar konstiente direla. Esan nahi, gatazka nazionalik egongo espalitz, ziur naiz alderdi sozialistari aurre hartzeko eta ezkerraren lehenengo referentzia bilakatzeko, gaitasun gehiago izango luketela. Edozein kasuan nik uste beraiek ere badira neurri batean konstient eta ez dute berdin jokatu Kataluniarako, edo Euskal Herrirako, edo beste leku batzutarako gai hori dela eta? Dudari gabe. Desberdin jolastu dute, baina emaitzek garbi uzten dutena da, nazionalitateetan ez bezala
gainontzeko Espainia beti egon direla alderdi sozialistaren atzetik. Eta Espainian klabetako bat Andaluzia da. Eta Andaluzian ere, nahiko patxalda biltza. Podemos aipatu duzunez, gaur kanpotik astero egiten dugun hausnarketa bingen zupiria deiako zuzenderiak egin dugu. Hain zuzen ere, Podemos hartu du berak gaitzat. Eta entzun dezagun bingen zupiriak esan duena, ura hausnarketa hori ere maira ekarriko dugu eta oraintxe jarraituko dugu. Bingen zupiria. Joan den igandean izandako hauteskundeen emaitzak aztertzea tokatzen da, eta emaitza horien artean ere ustez gauzarik aipagarrienetako bat Podemosek izandako emaitza bikainak dira. Ia 400.000 hiritar euskaldun eta nafarrek erabaki zuten Podemosi botoa ematea. Eta uste dut, galdera asko sortu dizkigula kontu horrek, esplikazio asko entzun beharko ditugula eta denbora beharko dugula gainera horren atzean zer egon daitekeen jakiteko. Kanpainan zehar gauza aipagarriak gertatu ziren. Adibidez, Podemosekoek beste lurralde batzuetan bidelagunak bilazitu zituzten koalizioan joateko eta aukera hobeak edukitzeko. Hala gertatu zen adibidez Katalunian, Galizian edo Valentzian. Hemen ez zuten bidelagunik nahi izan. Justu eku aukeratu zuten beren jarrera hori indartzeko, baina beste inorrez. Beste kontu bat, Katalunian, Valentzian eta Galizian negoziazio horietan bertara parlamentura iritsiko ziren parlamentariek talde propioa edukitzea eskatu zuten, eta baita lortu ere eta hala izango dute gainera. Hemen ez zen horrelakorik planteatu. Eta gainera, Podemosek Euskadin aukeratu dituen diputatu horiek guztiz ez ezagunak dira euskaldunontzako. Euskaldunak dira, bai, baina beren ibilbide politikoa Madrilen egin dute. Guzti hau kontutan hartuta, ez da erresa gertatzen, boto emate horren atzean zer egon daitekeen jakitea. Beste kontu bat ere bada, erabakitzeko eskubidea hitz egin da, baina Podemosek ez zuen Euskadin horri buruzko diskursorik egin azken ordura arte. Gauza asko dira, aztertu beharko direnak eta esan bezala iritzi ezberdinak entzun beharko ditugu hau behar dan bezala aztertzeko. Neri adibidez, interesgarria irudituko litzidake jakitea zer pentsatzen duen Iglesiasek Euskadin izan dituen emaitzei buruz. Horixe bingen zupiriak egin dugun hausnarketa eta Iglesiasi egingo lioken galdera. Eider Alkorta Gabon zuri ere, eta saiguzu zure galderak eta zure hausnarketak 48. Galdera daukat, ordu hauek pasatan nun kokatzen diren. Nik estatuari begira edo ez dakidan gobernagarritasunari begira, nire burari galdetzen diot ea posible dan Podemos, PP edo soren aurreko alternatiba izatea Espainian erabakitzeko eskubidea oinarrian harturik. Hori da nik Espainiari begira egingo nukeen galdera, eta gero, pixkat bingeni jarraituz ez da. Ea ze ondorio izango duen Euskal Autonomia erkidegoan. Asko hitz egin danez, da zenbat boto pasatu dian esango genuke EH Bildutik Podemosea, uste hori maila horretan bakarrik interpretatzea oso simplea dala, ez da? Zorain 300.000 boto izan ditu, eta egia da oso testu inguru berezian eta nahi dugun guztia ez. Baina, foro hauteskundetan 150.000 jaso zituen. Eta beraz, nik uste autonomikoak gerturatu aldiala zentzu horretan 2005ko aurreko emaitzetara, eta agian beti hitz egin dugun tablero honetan, ez da lau hankak honetan, 5. bat sartuko da. Ez aidalako iruditzen, ez dakit, erabatean edo alde egingo danikan, ez? Eta horrek, suposatu aldo baita ere, orain arte, ez da ia ulertu gobernu akordiorik EAJ gabe, ez da? Ia beti pesekin, baina batzuk ere egiten dute EAJarekin batzaren autu hori. Posible da ere, beste maila bateko, ez dakit, koalizioak edo kontuak ematea, ez? Eta gero, hirugarrengo aipamenu duan, erabakitzeko eskubidea, orain asko aipatzen da, ez da hori, ez dakit, Podemosen oinarria izango balitz bezala, baina nik uste dut, estatu mailan, klaro, hori Podemosen parte bat dala eta ziurrenik ez gehiengoa,
eta Euskal Autonomia Erkidegoari begirare uste anistasuna dela nagusi, ez da, zentzu hori dago. Batzuk badaudela alde, baina beste batzuk ez, Beste batzuk ez, eta beste batzuk, agian hori bigarren mailako ez dakit. Gaitzak dutela. Eguzki Urteaga, Gabon zuri ere. Zein den zure hausnarketa, 48 ordu pasa ez direnean iaia. Oso deigarria da, egia da, estatu mailan Podemosek oso emaitza onak lortu dituela, 20 gaindituz, 79 eserleku eskuratuz, baina niri oso deigarria egin zait Euskal Autonomia Erkidegoan zerloko emaitzak lortu dituen. Botoetan lehen alderdia da baita ere Gipuzkoan eta Araban, eta ikusten da, bai Nafarroan eta bai Bizkaian bigarren posizioan iristen dela. Eta ikusten delarik zerrenako boto kopuruak dituen, egia da, foraletan 150.000 boto eskuratu dituela, baina Hego Euskal Herrian kasu honetan ia 400.000 botora iristen da, 397.000 boto, alegia goraka da, oso nabarmena izan da. Eta detailean begiratzen dugularik, batez ere Euskal Autonomia Erkidegoan ikusten da boto trasbase bat egon dela Ezker Abertzaletik Podemosen alde. Galdera da, zergatik hemen den trasbase hori. Hipotesi bat izan daiteke, Ezker Abertzaleri bozkatu dioten hainbat hauteslek boto estrategiko bat egin dutela, pentsatuz hauteskunde konkretu horietan eta momentu horietan, hauteskunde generalak izanik, eta alderdi emergenteek garapena ezagutuz, agian interesanteagoa izan zitekeela Podemos alde bozkatzeko. Alde batetik, alderdi horrek konstituzioaren erreforma aurre ikusten duelako, besteak beste, bai Kataluniak eta bai Euskal Herriak erabakitzeko eskubide eduki dezaten. Zen kasutan eguzki barkatu baina egia da Podemosek aurre ikusten duela Espainiako konstituzioaren aldaketa, baina badela bere aldetik ere nolabaiteko proposamen nahikoa erosoa badakielako urrutixa mar dagoela gaur egun gauzak dauden bezala hori egikaritzetik. Noski baietz, baina kontua da, hauteslek bozkatu egin diotela beri, eta boto horiek hor daude, eta eskainoak hor daude. Argi dagona da, ikusten baditugu datuak, konstituzioa erreformatu alizateko, lehenengo gehiengo kualifikatu behar da kongresuan, eta gero senatuak ere baiezko eman behar du. Eta senatuan, hor ikusten da, modu argian, alderdi popularrak gehiengo absolutua duela. Alegia, ez da erreforma konstituzionalik izango, PP-ren sustengurik gabe. Eta horrek suposatzen du Podemosek esan dezakela nahi duena, baina konkretuki ez dagoela gaitasunik hori aurrera emateko. Kontua da, Ezker Abertzaleko 10.000 botok ez gehiago esateagatik bozkatu diotela Podemosi, ez? Eta horrek erakusten du Ezker Abertzaleak ez duela jakin alde batetik perfil propioa garatzen, eta beste aldetik ez diola azken finean Podemosi nahiko kritika egin eta ez duela nahiko distantziarik markatu eta ez duela jakin azken finean bere hauteslegoa blindatzen. Beste alderdi batzuk jakin izan duten bezala. Eta horrek suposatzen du, eta gaur egun aski da begiratzea Gara egunkariak zer nolako artikulua idazten zuen, non ikusten den, nahiz eta 100.000 boto galdu dituen eta Podemosek Ezker Abertzaleari tostada jan dion, jarraitzen duen beti buenismo horrekin eta pentsatuz Podemosi esker erabakitze eskubidea lortu daitekela. Kontua da, ritmo horretan beste 50.000 bozka galtzeko ere arriskua dauka. Iruditzen zaite, Ezker Abertzaleak bere diskursoa, bere posizionamentua maila handi batean berrikusi behar duela, ez badu nahi, berak orain arte okupatu duen zati bat, toki bat, ez dezan Podemosek bere ganatu. Galder del Campo, Gabon zuri ere. Kaixo, Gabon. Eta mila esker gaur gauean errudigaxorik ere etorrizarelako, pixka bat katarroso zaudelako. Zein da, zuk egingo zenduken hausnarketa, Galder? Bueno, ni Podemosi buruz, orain honi buruz ari gara, bat nator Euskadi maila begira edo Euskal Herri maila begira, bat nator zuk egin duzun hausnarketarekin, ezta? Eta Ezker Abertzaleak egin behar duen hausnarketa propioarekin, baita. Baina estatu maila begira, nik esan behar dudana da, eske badirudi, medio guztiak entzunda eta kazetariak entzunda, Podemos irabazi dituela hauteskundeak, eta Podemosek ez ditu irabazi inondik inora, ez? Podemos 79 eskaino dauzka, izango ditu, baina iaia 300, 280 piko eskaino kontrakoak dira, beraz, Podemosek oso emaitza gora izan du lehenengo aldia dalako, baina hala ere da, daukan indarra, eta ez gehiago. Badirudi alderdibikotasuna Espainia mailan bukatu egin dela, eta ez da horrela, ez? PSOE eta PP batuta, badira Madrilen kongresuan 200 piku eserleku eskaino.
Beraz, alderdibikotasunak oraindik badu indar handia Madrilen. Eta are gehiago, nik pentsatzen dut, gertatu daitekena da, Podemosek, nik esan dut, ez dituela irabazi, inondik inora hauteskundeak, baina oso emaitza onak atera dituela. Eta hala jarraitzen badu estatu mailan, hemendik hurrengo urteetan, gertatu daitekena da, alderdibikotasun hori aldatzea, eta PSOE horrela jarritzen badu, justo kontrako tendentzen jarritzen badu, gero eta boto gutxiago, gero eta desestrukturatuago territorialki, gero eta egoera txarragoan, gian alderdibikotasun hori aldatuko da, eta izango da PP eta Podemos aldatuko da alderdia. Hori, hausnarketa hori Podemosi begira, eta gero, bestea, hausnarketa orokorra hauteskunden emaitzak ikusita da, kezkagarritasuna, ez? Lehen Igorrek esaten zuen, berak zu ez zenuela beldurrik edo emaitza hauekin. Nik bai beldurtzen naute emaitza hauek, baina blokeo egoera batera eramaten ari gaituztelako emaitza hauek. Blokeo egoera bat, non azkenean desegonkortasuna dago, ez dakigu ze gertatuko den hemendik bi hilabetetara, ez, hurrengo astera, eta, hau politikoki zaila da, baina eske ekonomikoki izan daiteke letala, uste dut. Eta orain bagaude, datu makroak gutxi gora bera, gorantz dijoaz, eta datu mikroak orain nahiko kaskarrak ziren, baina, orain nabarretu behar ziren hobekuntzak mikroekonomian. Eta datu makroekonomikoak orain atxerantza hasten badira berriro, zu bildurtuta zaude. Ni bildurtuta nagoz, baina batez ere izan dezakegun egoera ekonomiko berri batengatik. Eider eta Igor, bai. Segundu txuete, nik bildurtu nago errejoni entzutea, esan ez, hautagai independente bat, hori jarri daitekeela, ez, osoeko ez dana, horrek baineri preokupatzen, hori esango baluke, beste hautagai batek, beste alderri batekoa, gainera jungo ginateke, esan ez, zertarako boskatu dute, nork agintzen du, nork jarri behar du hautagai bat, eta bota dola lasaitasun batekin, eta iruten zai baita ere zentzu horretan adibidez gauza asko barkatzen zaizkiela, bai, Podemoseko, baina oinarria juten bagea, eurek nolabait teorizatzen duten guztiaren aurka dijoala horrelako autu bat, nire ustez. Bai, Igor. Ez, nik bakarrik alderri entzun da, ni ez naiz katalana, euskalduna naizu bezala, eta ikusi eta 3 hilabete daramala gobernu katalan batek eratu gabe beste arrazoi batzu medio, ez? Baina Dakarren kostuarekin beraientzako, eta edozen katalanekin hitz egiten zuenan beraien oingo osnarketa, eta izan independentzia zalea, edo ez da oso gaizki daudela. Nik ez dakit begira. Estatu Espainola eta kasu horretan Partido Popularrak ez diazu ukatuko egondala Pandora kaxa itxi nahian, eta hau da Pandora kaxa irikitzea. Orduan, ni transizio hitza uste ez dela aipatu oraindik mai honetan, baina uste aipatu beharra dagoela. Iglesiasek bai aipatzen du oraintxe hasi dela, ez dakit balio ez dakit oraintxe balio, baina esan edizuna da, oraindikan koste ekonomikoa dagoela gobernagarritasuna zilegi edo bintzate ez dalako gobernatuko, begira, arazoak, baina esan edizut, nik hor ez dut ulertzen posizio hori, ez? Dena bere lekuan egotearena non arazoak egon badaude, eta exactamente Partido Popularrek egin ez duena da, 4 urte hauetan izan da majoria gehiengo absolutarekin hori dena estali, ez? Katalunian 2 milioi eta pikok baiezko botatu, eta handikan jendea tuiteatzen, garrantziak entzen, ez? Alegia, iruditzen zait hori, barkatu Tatzo Aznar eta Rajoy ikusi genitunean elkarrekin mai batean, nahi iruditzen zait hausnarketarik ez dela egiten, nik hemen atzo mai honetan eukin nuen Ciudadanosekoa eta Leopoldo Barrea eta gauza berdina galdetu nian. Zuek ez dezue ikusten zer gertatzen ari da, zenetzako Podemos transitorioa da, barkatu esatea, nire refleksioa, ez. Podemosek jaso du, Euskal Herrian, jaso du estatuan, ez dago trinkotua, baina Partido Popularrak eta Ciudadanosek ez badute hori irakurtzen, zartakoa beraientzako izango da. Alderdi Popularreko gobernua 4 urte hauetan egin duena da hori estruka bezala, ez? Burua sartu eta ez du egia da horretan, baina ni ez nintzen ari gai horretan konkretuki, ari nintzen zuk esaten zenuen, Katalunian ez da gobernurik, orduan kudeak eta esak ekarri ditzaken ondorioak, baina batez ere ekonomia arloan.
Gero beste arazo pila daude, eta arazo batzuen aurrean egia da, Espainian izan dugun gobernuak ez duela. Eta adibidez, arazo hori, Kataluniako arazoa ez duela gauza handirik egin. Are gehiago, estali du. Edozein kasutan zuk esaten duzu Galder, arduratuta zaudela egoerarekin, Alderdi Popularrak irabazi ditu hauteskunde hauek, baina Alderdi Popularrak ezin du gobernu bat osatu, ez dauka gaitasunik momentu honetan, eta gainera ukatu egin dizkiote laguntzak, Ciudadanos esan da osten dituko dela. Beraz, ez dakit ze dei egiten dezun horrekin, batzuk egiten duten ardura dei hori Partido Popularra eta Partido Sozialista batu daitezen, edo zein izango litzateken zuk egoera honen aurrean ikusten dezun irten bidea. Ni pertsonalki, ni gustatuko litzaidake koalizio handi hori osatzea, baina batez ere, lasaitasuna, egonkortasuna emateko, eta agian urte baterako edo urte terdirako izango den gobernu bat izango da. Agian ez da Rajoy izango presidente, esaten du nire hausnarketa bezala, agian ez da izan behar Mariano Rajoy presidente, agian beste bat PSOEk eta PPek onartzen duten beste pertsona bat izan da, adosten duten pertsona bat. Eske beste aukera bat bestela, izango da, hauteskundeak berriro izan, hemendik 2 edo 3 hilabetetara, edo zein kasutan, ezetz eta ezetz dio Sánchezek. Gero etorri zaio Susana Díaz pixka bat ez dakit seguru zer esatera, edo ordena jarri nahian bezala alderdi horretan ez dakit, baina berak dio ezetz, eta hauteskunde kanpaina bukatu zutzen esaten ez, peperi ezetz. Argi esan du. Baina agian arazoa baldin badira pertsonak, bai Rajoy, bai Sánchez, ez Rajoy eta ez Sánchez, izatea Díaz adibidez, eta Soraya adibidez, ez? Errejonen estrategia hori. Oi barkatu, ez Rajoy eta ez Pepe esan du, Esan du argi ere alderdia ez da. Berdin zaiela nor? Esan, gero egin, esan. Asier Blastuk hauteskunde gauean esan zenuen Rajoyk, berea egin zuela. Nik uste Rajoy ez dela izango lehen ministro, hori seguro. Gobernuko presidente edo lehen ministro. 3 aukera dauden erikuspegitik. Alde batetik handaukaguna da koalizio handia, izan daitekela ezkutuan edo agerian. Eta adibidez ezkutuan ez dago aipatzen ari, baina nik uste badala aukera bat ere, adibidez Ciudadanosek babestea Alderdi Sozialista eta PP abstenitzea. Ze hemen, naiz eta Alderdi Sozialistak emaitza oso kaskarrak izan, oso kaskarrak ez espektatibei begiratuta, baizik eta oso kaskarrak bere serie historikoan. Espektatibei begiratuta, ez dira izan badere kaskarrak, txukunak izan dira. Baina Alderdi Sozialistak egin dezake koalizioa alde batekin edo beste aldearekin. Hau da, posizio oso zentralean dago, oso ondo lekutua. Alde horretatik negoziatzerakoan, ez da gauza bera, negoziatzen dezunean batzuekin esanek, aizu, zurekin adosta espaldin bat, bestekin egin dezaket. Eta zein izan daiteke irten bidea? Ciudadanosek babestea eta PP abstenitzea. Eta horrela gehiengoa dago, adibidez. Hori izan daiteke bat. Gero ere izan daiteke, hautagai independiente batekin, eta orduan ageriko koalizio handi balditzateke, ezta? Bigarren aukera ikuste dutena da, ezkerreko alderdiena. Nahiko konplexua dirudiena, eta 3. da bigarren itzuli batetara joatea. Besterik gabe, hau da, bigarren itzulia izango lirateke, hauteskundeak berriro. Dena den, lehenengo 2 aukera eta sartuko bagina ere, koalizio handia agerikoa baldin bada, gobernu luze baten aurrean egon gaitezke. Edo ez, baina garbi dagoena da, gutxiengoan dagoen gobernu bat, hau da, ezkutuko koalizio bat, edo ezkerreko gobernuko koalizio bat, kasu horretan, dudarik gabe legegintzaldi motz baten aurrean egongo ginateke, ze hori erakusten digu errealitate empirikoak. Koalizioa handiaz ari gara hitz egiten, eta nik gaurko saioaren hasieran aipatu dut Junts Pelsik kupi egindako proposamena, eta kupek horren inguruan hartu beharreko erabakia asteburu honetan izango da. Uste dezue hor kupek aurrera egitea erabakitzen baldin badu, bai Kataluniako prozesuan aurrera urratsak emateko, Espainiako panorama orokorrean agian koalizio handi horretarako urratsak errezagoak izatea, hain zuzen ere, Katalunia nahi badezue aitzaki, edo nahi baldin baduzue argudio hartuta, Asier? Dudarik gabe. Ez dakit errezagoa izango da, baina ahots gehiago babestuko dutela koalizio handia dudarik gabe. Orain, ez litzateke inteligentea izango, nire ikuspegitik. Espainiak ez duke oso ondo jokatuko koalizio handi bat egiten baldin bada 3 alderdi nagusikin Podemos alde batera utzita, eta garbi geldituz, nolabait ere, Katalunia eta Espainiaren arteko muga itzela dala, ze gogoratu ezagun Podemos irabaziula, edo Katalunian komuk irabaziula Katalunian. Alde horretatik, bide irekiko lukete secesiorako, eta hori egingo balute,
apusturen bat egin behar baldin bago, azken aldiotan asko gustatzen ditu. Bai, gainera bazit dituzu. Nik esango nukeena da, Kataluniak independentzia lortuko dela epe motz ertain batean. Bueno, ikusiko dugu zagertatzen den kupekina buru honetan, eta zagertatzen den Asierrak esaten duenarekin eguzki. Argi dagoena da, estabilidadea eta gehiengo absolutu ematen duen aukera bakarra da PSOE eta PP-ren arteko aliantza bat. Alemanian antzeko egin da, bai oraingo legislaturan eta duela 2 legislatura ere, arazoa da, 2 legislatura joetan kaltetua beti alderdi sozialdemokrata izan dela, ez? Eta orduan, antzeko zeu zer egingo balu alderdi sozialistak, jadanik kontutan izanik, demokrazia itzuli zenetik, bai, lortu dituen emaitzari kaskarrenak direla, bai botoetan eta bai eskainuetan, 80 eskainu bakarrik lortu ditu, jadanik Rubalcabak 110 lortu zituelarik, konsideratu zen ja fondoa edo topea ikutu zela, eta beste 20 eskainu galdu egin ditu, eta orduan horrek suposatuko luke azken finean, areta desgastatuagoa aterako litzatekela alderdi sozialista, eta oposizioa, ezkerreko oposizio bakarra Podemos izango litzatekela, eta orduan Podemos indartu ingo litzateke testu inguru horretan. Orain, batez ere akordio batera ez bada iristen, gainontzeko aukerak, nik batez ere ikusten ditut bi koalizio posible, bata da PP Ciudadanos, baina arazoa da investidura lortzeko 163 eskaino dituztela eta maioria absolutua 176an dagoela, eta gainontzeko alderdi guztiek segurazki ezezko bozkatuko luketela. Eta orduan hori ez ditzateke posible izango. Bigarrena izango litzateke PSOE, Podemos eta Abertzaleak, ikusi beharko litzateke ze alderdi abertzale sartuko litzateken, baina horrek planteatzen duen arazoa da, batez ere lurraldetasunaren inguruan eta erabakitze eskubidearen inguruan hor tentsioa egongo litzatekeela Abertzale eta PSOE eta Abertzaleak edo ikusiko genuke zer alderdi abertzale sartuko litzateken, pentsatzen duzu Euskal Herria Bildu sartu litekeela? Ez nahi eta nahi ez, horro izan daiteke hurbilena izan daitekena, ikusi daiteke, RC sartu daitekeen. Orain arte alderdi sozialistak Euskal Herria Bildurekin ez duelako inolako akordiorik egin nahi izan, eta hori egotzi izan dielako gainera beste alderdi batzuei ere, ez? Eta gainera EH Bilduk 2 eskaino bakarrik lortu ditu. Zentzu horretan ez dut ikusten paktu hori egingo luketenik. Orduan, gehiengo absolutu edo PP-PSOE aliantza zabal horren alde egin dezakenak da, asteak pasatzen direla, hilabete terdi pasatzen dela, ez dela inongo akordiorik, Europar Batasunetik ja presio egiten hasten direla, merkatu finanzieroek ere antzeko egiten dutela, eta batez ere, igande honetan, kupek erabakitzen du, ia masi investidura ematen dion, eta ia pakto bat egongo den Junts Presi eta kupen artean. Eta hor, pakto bat balin badago, eta independentziaren aldeko bide horria balin badago, hor, estadoak frente batua eta sendoa erakutsi beharko du. Eta ezingo du mantendu luzaroan, inestabilidade politiko era eta funtzioan dagoen gobernu bat. Orduan, hori izan deke faktoreetariko bat hori fagoretu dezakena. Baina, probabilitate asko daude hauteskundeak berriz ere errepikatu daitezen. Berriz errepikatzen badira, segurazki alderdi nagusiak indartuak aterako dira. Zer, azken finean ikusiko da gaur egungo testu inguruan ez dagoela gobernagarritasunik, eta orduan gobernagarritasuna sortzea aldera edo berreskuratzea aldera, horrek fagoretu dezake besteak beste, 2 alderdi nagusiek lortu ditzazketen bozkak, eta 2 alderdi nagusiez gain, lehen 4 alderdi nagusiak. Zeren, horiek determinatuko dute, ia gobernagarritasunik egon daiteken. Nik sentitzen da, baina nik 3 prozeso oso banatuak ikusten ditut. Eta ondo dago, ariketa nik ere egin dut, eta korrelazioa bilatzera nik uste dut, 3 prozesu ezberdin dela, eta nik lehenengoarekin hasita estatuaren egoeran hor daude, aipatu duzuen bezala 3 daude, rezentralizatzera, lehia, niri abstenituko dan Sánchez, niri kutsi eta zein izango dan, persona berria izan, niri sentitzen dut, baina bosta jola zait. Osea, uste ez dagoela hori jokoan, ez? Rezentralizatzerena, PP, PSOE eta Ciudadanos. Bigarrena da, aipatu zuena PSOE, Podemos eta Abertzaleak esaten zuen, horrero kuriosoa, Washington Postek adibidez, PNV gaur ez duen ez da ere aipatu ere egiten, ez kiniela horretan, ez dakiz espero zuen. Eta 3. hauteskunde da, ni horrekin guzki ez nago, ez nator bat, nik uste dut, Ciudadanos oraintxe bertan bildurtuta dago hauteskunde berri egiteko, behera ingo lukelako, eta Partido Popularra ere, oraintxe PSOE dago duda, mudan, zein izango litzateke, hobea edo txarragoa, hola dagoena Pablo Iglesias, esan zuen gaina zaigifigatu zinaten, aste bete gehiago bera izan zuela. Eta ez da bat telebistan.
Alde horretatik ez orduan, hori hola esan da, estatuaren testuingura hiru eszenario posible ditugula ikusita, Kataluniakoak ni gaurko notiziarekin behintzat iruditu zaidana da horrek bere bidea hartu duela. Eta izan daiteke koalizio handikoa, alegia lehenengo aukera, edo bigarrena lagungarri izan litekela, kasurik kasu, ez? Azkenean Podemos hor dago, PSOEk ez du nahi, Andaluzia eta Extremadura hor trinkotzen nahi delako ezezkoa, eta orduan gu etorreko da, eta erkidego autonoma eta Nafarroa eta gatoz, ez? Eta gurearekin zer gertatzen da, zeren rezentralizazioaren ateratzen balima da, zeingo du EAJak Madriden. Eta beste ateratzen balima da, nik uste hor, eta horregatik igual urriko gure hauteskunde autonomikoak izango dira giltza, ez nola kokatzen da, ez? Eta urrian izango dira? Eta urrian izango, hori zitzili dagona da, baina bai, gutxi gora bera. Printzipioz urrian izan behar luketen nahiek izan daitezke. Horkila horretan. Etorriko gera gehiago Euskal Herrira, baina amaitu dezagun orain pixka bat estatura begira eta gobernagarritasun, Espainiako estatuko gobernagarritasunera begira jarri garen honetan, Ider? Bueno, estatuari begira, kurioso irutzen zait, esaten duena jendeak, soek ez du paktu egingo Podemosekin, bueno, Podemos da lehena ez duena nahi soekin paktu egin, orduan irutzait, bakoitzari bere ardura egotzi behar saiola, eta gero, iruditu zaite, lotura zuzena egin duzuela edo indarra emango liokela kupek igandean hartu dezakeen autuak eta koalizio handiaren autuak, nik uste bi gauza oso ezberdinak diala. Bestalde, bueno, igandean ikusiko dugu, nik uste dira ontzat eman dezuela, ez da, kupek mas investituko duela, eta kurioso iruditzen zait, ez dugula inork esan masek zen baitzatea zituen igande gauean, ez da? Asko esan zuten hori nolabait masen bukaera izan zitekela, logikoki, baina, klaro, bestalde, kupek ere presio handia jasoko du, ze jipoi hori jaso duenez konvergentziak, orainik eta pisu gehiago jarriko diote, bueno, zakit prozesuaren... Nik kupek ze esango duen, ze ez duen esango, esan da, hor jokatzen ari denak izango ote duen eraginik, Espainiako panorama politiko zailago hontan, gauzak azkartzeko edo ezain beste azkartzeko. Nik lotura hori ez dut ikusten batetikan. Ez dut ikusten. Bueno, gerta diteke, baina oso lotura eskasa ikusten diot bat. Kupek masi botoa ematea erabakitzen badu, bueno, saia estatu independente bat hasten badia, zertako egin behar duzu koalizioa, soek zertako egin behar du. Ez daka inongo logikarikan, eta ez badu egiten, ez daka beste argudio bat gehiago egiteko. Nik uste soentzako suizidio politikoat izango litzateke hori egitea. Eta hor, gaur nolabait atera nahi izan da lurralde ezberdinetako buruek edo beste iritzi badutela, eta iritzia berdina esan. Ezberdintasunak daude, Podemosekin nolabait saiatu behar dian ala ez, baina Podemosek ez duenez naiz, ez dago aukera realen baitan. Gero, kontua da, Podemos ikusten dugu batasun bat bezala, baina Podemosen baitan dago estrikto zensu bere talde parlamentarioa, baina gero adibidez Kataluniako Podemosek bai atxikimendua erakutsi duela erabakitze eskubidean inguruan. Galizian gauza bera, Valentzian eta zonalde horretan gutxiago, baina ala eta guztiz ere emaitza osonak lortu ditu Podemosek edo Podemos eta beste alderdiek zona periferiko deituriko hietan, ez? Horrek ze suposatzen du erabakitze eskubidearen galdera mai erdian dagoela, kanpainan apenas aipatu den gaia, behin emaitzak ikusita hor Iglesiasek berak gau elektoralean bertan esan zuen modu argian, batez ere Kataluniari buruz hitz eginez, Katalunian darrek erabaki beharko luketela bere etorkizuna eta erreferendum hori binkulante izango zela. Orduan, hor Podemosek ere barne arazo larria dauka, zeren ez da talde homogeneoa zentzurretan. Eta gero, Kataluniaren kasuan, nik kuriositatea dut jakiteko kupeko hautesleek nori bozkatu dioten. Alegia, kupe ez da presentatu hauteskunde hauetan. Hori da, aski da ikustea Podemosek eta... Hori da. Orduan, hori ere... Kontutan izan zazute, Katalunian euneko bost gehiago bozkatu zuela irailan. Euneko bosteko diferentziala dago, hain zuzen ere, ia kupen botoko purua. Ia, zego deitz egiten erroldaz. Egia dena da parte batek bozkatu gula Katalunian komu, baina ez pentsatzen den bezain handia dan parte bat. Bestalde, hemen etengabe atentzen nahi den ez da honetan, kontu zile behar dugu, hemen gu ezin ditugu konparaketak egin nahi bez, koalizio handietaz hitz egiten dagunean, beste herrialde batzuekin, ze hemen bi ardatz daude, bi gatazk ardatz daude. Eta egia dena kupekoa ikusiko dugu, nik
ez dut uste eragin zuzena izango duenik, beste gauza da, sortzen baldin bada koalizioa Katalunian, ahots gehiago piztuko dira, eskatuaz koalizio handia. Baina kontua da, arazoa Podemosek daukala, etxean dauka. Sezesio aurrera egingo du, baldin eta Katalunian komu bozkatu duen hauteslego hori eta sektore politiko hori lotzen baldin bada independentziara. Eta lotzeko independentziara modu bat zein da, koalizio handi bat sortzea, eta gainez, bakigu koalizio handi horretan oso azpi ordezkatuak daudela, EAN, desente Nafarroan, desente Galizian, baina asko oso azpi ordezkatu daude Katalunian. Hau da, sortzea gobernu bat izango litzateke periferien kontra. Eta horrek ze egin dezake, ez dakit gurean, horrek gurea zitzen dugu, baina bintza Katalunian azkartu dezake sektore horren bideratzea secesionismorako, hau da, independentziarako. Beraz, hasier lotura badauka, Eiderrek esaten zuen ez, lotura handia dauka, orduan, Artur Mas eta Kupen akordio aurre hau, lotura handia dauka. Baina koalizio handia egon... Argi dago, koalizio handia bultzatuko lukeela, edo koalizio handia, edo ez rezentralizazioaren aldeko gobernu bat, baizik eta erabakitzeko eskubidearen kontrako, hala deitutako eskubidearen kontrako gobernu bat, baina ez rezentralizazioaren kontrako gobernu bat. Podemosen estrategian. Baina eragina argia da. Podemosen estrategian bakarrik. Nik horrez dut ikusten estatu mailako gobernu baten eragina izango luken, nik uste bi plano ezberdinak izatela zehatzen. Podemosen estrategian, azkenan daukazu ekosistema bat oso asimetrikoa, Euskaldunak hemen zarata egiten, katalanak hemen, eta hori dena gestionatzeko zailtasuna, baina nik hor gobernuari, korrelazionik ez dut ikusten, uste, Katalunia bere bide hartu zuela, eta orain dago eraketa Podemosen baixan, ez? Ea, eragina izango lukeen Espainiako gobernuan, eragina izango luke Espainiako gobernua eratzeko orduan. Edo motako gobernu bat izateko, edo beste motako gobernu bat izateko. Prozesu hori aurrera baldin badijoa, orain dagoen aukera hori, eguzkik aipatu duen aukera hori, Podemos, Abertzaleak eta PSOEko aukera hori, erabat kanpos geldituko litzateke, PSOE inoiz azkenean, Susana Díaz, Paje, Fernández Bara oso argi esaten ari dira, haiekin, Podemosekoekin eta Abertzale erabakitziko eskubidearekin dauden Abertzaleekin, inondik inora ez. Aitzaki bada, nik uste, igorrekin ados nago, azken batean aitzaki bada horrelako koalizio handi bat sortzeko, baina hori ez da hitz egiten ari geana. Kontua da, koalizio handia baldin badago horrek eragina izango du Katalunian. Justo alderantziz berdin du gobernu dagoen Katalunian edo hauteskunde daude, igual dio. Zergatik, pentsa dezagun, EAEren kasuan, bi diputatu Alderdi Popularrak, 3 diputatu Alderdi Sozialista. Hau da, 18tik 5 egongo lirateke ordezkatuak Madrilen. Eta gauza bera gertatzen da Katalunian. Hau da, nola identifikatu daitezke periferiak gobernu horrekin? Sentituko dute behaien kontrako gobernu. Gero baina gauza bat, tempoa, eta main konspirazioan ez behasiko, Hasi gaitezke. Esko gustatzen zaizu, Baina... Ez da gizerratik, hainbeste konspirazio. Aukerak. Kataluniako asuntokin aterazan konspirazioana, eta justu nire bersioa da, ez dana konspiranoikoa. Konspiranoikoa da, esaten dutenean, adibidez, Maseri gogatez deitu ziotela, Lluís Companys fusilatu izan zen egunean. Hori, pentsatzen dut zutenak nahi eta egin dazegoela, hori da konspirazioa egitea. Justu kontrako esaten du. Hori duetzen zait, bi prozesuak lotuta daude, interakzioa dago bi fenomenoen artean, eta hor denborak bai daukala bere importantzia, zen hor epe batzu daude, eta gauza bat da, igandean kupek erabakitzen badu mas sustengatzea, baina gero ikusi beharko da, programa horretan dauden elementuak, eta batez ere elementu secesionistak, noiz gauzatzen diren, nola gauzatzen diren, eta ia epe horretan horrek baldintzatu dezaken ere Madrilen dagoen negoziaketa, ala ez. Baina nik uste dut bien arteko interakzio bat dagoela, eta maila batean ere kupek atzeratu egin bazuen bere erabakia abenduaren 27ra, zen modu bat ikustea abenduaren 20an zer nolako emaitzak aterako ziren hauteskunde orokorretan, eta horrek zer nolako joko ematen zuen negoziaketa bat, edo akordio batera iristeko, edo eta sezesio prozesu batera emateko. Argi dagona da, segun eta ze gobernu mota osatuko dan, bi gobernu mota dira sezioa bultzatuko luketenak. Bata da PP Ciudadanos, oso posizionamentu gogor batekin, minorian izan da, baina oso posizionamentu gogor batekin, eta beste izango litzateke koalizioa handia PP-PSOE estadu logika baten eta estadu batasunaren izenean. Eta bi konfigurazio horiek
fagoretu ingo lukete azken finean prozesu soberanista Katalunia. Baina maila handi batean, Kataluniaren etorkizuna Katalunian dago. Alegia ez badira hoien artean ados jartzen, ja jai daukagu zentzu horretan. Bai honetan zutani ados egon bali magea, hortan izan da KUPSen, kritika elkarri egin diogulako, eta nik esaten duna metafora jartzearen. Bartzelonako estren estazioan AB bat atera da, AB bat edo ditu nahi zuen bezala, eta ferrokarreia dela Estatu Espainola oindikan ari da sartzen kajak trenetan eta nola da, eta gaina tren berri bada, ez dakit honela funtzionatzen duen, baina eske KUPSek igandean baiezko esaten badu, zuk entzun Masek eta beste hau, emakume hau, ez dut bere izena baino agertu esan referenduna hori dago, Podemosen referenduna, ez daukete esperantza handirik, alegia, trena martxan jarri da. Eta orduan, nik ez dut temporena zen Republika bat, 2017ko espero duten bezala, gidaurria hori balima da, tren hori atzera behintzat ez du egingo zen behar zuten zen KUPSen legitimidadea. Ointxe gertan, gobernu katalanan jarriko da, esaten bezala, a toda pastilla. Zalantza egiten duzu, Eider? Bai. Baina, gaur ikusi dudanean, filtrazio hori interesatua, Junts-Pelsina esanez, aurreak ordia dagoela, gero KUPek esan duena da, hori dela luzatzen duten proposamena. Niko indikan, ikusten zuere kaja sartzen, ez? AB horretan, ez? Baina... Iganden erabakiko dute KUPek. Hori da. Hori lehengoa. Sumitzen ari da, baiezkoa esan gutela. Eta horren inguruan ari gara, ja, urrengo pausua ematen. Baina ez diazu ukatuko, orain daukagun eskuartan daukagun estatu egiturak eta koalizio gobernagarritasuna euki edo ez, baina katalanak euki ditu, etxeko lan hauek euki dituzte, ez nik esetuena orain ez badia martxan jartzen, desde luego, daukagu beste telenovela bat, ez? Iruña betean, emaitza aldaketa horiek egotea, naiz eta hauteskunde orokorrak egon. Hiru hilabetetan esan dut iraian 27ko emaitzak. KUPen jarrera diozu? Ez, KUPena, ez dut KUPena koherentea iruditzen zaiz, baldin basoa zertasoaz Madrilia. Osa, koherentzia maksimoa iruditzen zaiz. Ez jutea Madrilia. Niri bai, gero gozada estrategikoki, baina zentzu horretan, nik benetan argi baldin badokat. Banoala, eta ez baldin, ez banoa, eta hori KUPek adierazei du, argi eta argi neruz ez alderdi bakarrak, baina atentzia ematen didana iraiak 27tik, 3 hilabetetan egondan aldaketa botoetan, eta jendeak inok ez planteatzea, horrek zer eragina dauka prozesuan. Osa, uste, errazegi asumitu dala, eta agian, ez dakian, era interesatu batetan, bai, hau aurrera doa, bueno, aurrera agian geratu... Gobernua dago eraketan, ez? Bai, zuk uste? Nik maila horretan, nik konvergentzia eta RC ikusten ditut erabakituagoa KUP baino. Nik egin konvergentzia, baina maitza batik. Dauka beste arazo bat, eta da sistema asamblearioa daukala. Alegia, erabakiak hartzeko oso modalitate xelebrea, komplexua daukala, ez? Eta horra, aski da ikustea, igandean zer nolako 4 opzio eskaintzen dira, eta izugarrizko komplexutasuna dauka. Eta hori, erabakitzeko modu hori ez da batera operatiboa sezesio prozesu batean. Non, erabakiak hartu behar diren azkar eta modu tinkoan. Eta hor ikusten da, jadanik ez badira gai hoien artean ados jartzeko investidura baten inguruan eta 18 hilabeteko prozesu batean, zer izango da estatutik golpeak etorriko direlaik bata bestean atzetik. Zergatik ardura botatzen diozu beti KUPi? Bota konvergentziari ez duelako koma bat mugitu. Neri ikaragarri iruten zaite, emaitza horiek aterata, gaur Romeobak hitz egiten zuen haserreakin, bai, eta mundu guztia KUPen kontra jarriaz. KUPek 10 eskaino duzka. Politikan ere, bakoitza neurtu behar du ze pixu daukan, eta... Konvergentzia neurtzen badu, abertzen behar duen. Neurtzen badu bere pixua eta nora dijoan, frenatu ez. Ez, baina, ni hortan, eguzkin bai nator bat, estrategia... 10 minutu Katalunia, eta gero Euskal Herria. Ez, interesgarria da, gaur gertatu da. Eta gau matizagarria nik irakurren, gaina juna iziru medio trazen, nazioarteko bat irakurretzen. Igual, ez dakit oso ondo ulertu duten hauek edo nik, ez? Junaiz eta gero ondizia pixka zehatzea, ez? Nik uste duana da, bidean jarri balima da, eta KUPek egonda 3 hilabete barkatu, baina mareatzen ibili da, nik uste dut, etzegokion legitimidade batetik, alegia, 10 euki eta gainitzoka 70 piko etzait iruditzen, eta baina egin duten aldarri guztiekin, ez? Esan nahi zut,
gizarte katalana, Joan Bartzelona ikusten nahi da. Ez dago prozesu independentista batean, zergatik nekatzen hasi dalako, ez? Orduan, koherentia esaten dut, bai... Koherentzia du Madrila... Ez Madrileko ez nago itzaiten, bereien prozesua, deskonexioa deitzen dioten horretan, kupse denbora piloa galdu dut, eta ni hortan, barkatu, baina uste guzkirekin bat natorrela. Eta Podemosek arazo berdina izango du, eta dauka, eta Ezker Abertzaleak ez daki daukan, izango duen, edo izan barko luken. Dena den, Eiderrek esaten duenari pixka bat argudioak jarriz, azkeneko hauteskundetan 30 diputatu ez independentistak. Independentistak 17. Hori izan da, Kataluniako uste. Iaia bikoitza ez independentistak. Claro, eta 148arekin, nahi esaidazue, sezesio prozeso egindan alde bakarrekoa munduan. Bat bera ere ez. Normalean ze behar dia, bi eren. Beste gauza da, eta eztabaida horretan igual nik zuengandik gertuago nago Masen asuntoarekin, hautaketarekin. Nik askotan hemen defendatu izan den, Mas pentsazetela oso erabilgarria izan zitekela sezesio prozesuan. Orain, Kupek aurrera eramaten duen estrategia, Mas alde batetara utzita, kasu hori, nik uste beraiek oso garbi dutela, independentzia nahi dutela iritsi. Eta independentzia iristeko badakite adibidez Katalunian komuko jendea behar dutela. Gainez Kim Arrufatek esan zuen atzo okerrespaldi mana izare, berriro esan zuen. Claro, eske guk, benetan independentzia lehen 148arekin ez goa zinora. Eske hori egia da. Eta orduan zuk zegin barrezu pixka bat, presionatzen nahi dira Mas, igual ez dakit asmatzen nahi dian edo ez, presionatzen nahi dira Mas, ze horrekin pensatzen dute, Katalunian komuko jendea lotu daitekela sezesio prozesura Mas egongo espalitz. Ze Mas dagoen artean erabili ezaketea aitzakia moduan. Beste detonante bat izan daiteke bestela koalizio handia. Orduan, kasu hortan garbi dakat. Baina nik esan da, prozesu hori badago, orain Madriden zer gertatzen den, nik uste barkatu, hori da. Ez dauka inungo eraginik izango. Podemosen estrategian bai. Nik horregatik egiten izun azpimarra horretan. Baina estatuko rekonfigurazio horretan PP, Podemos, Jesus, Ciudadanos eta PSOE, baina Kupek hartu duen erabakiak egin duena da dinamika independentista hautsi. Provisionalki, baina huldu egin du. Ikusi zen aurreko aldian ere Ezkerra eta Zioen artean zerrenda amankomuna osatzerako orduan zerrango zailtasunak egon ziren eta horrek hainbat hautesle nazkatu egin zituen. Desesperazioa sortu zuen, haserrea sortu zuen eta kasu honetan antzekoa da. Orduan ados nago zuk esaten duzunarekin, baina beste estrategia izan ziteken dinamika independentista aprobetxatu, indartu, eta horrek eragingo zuen, zeren bazauden iniziatiba per Katalunian sektore bat independentista zana. Eta Podemosen, hori da, eta Podemosen baitan ere bai. Orduan, kontua zen, zuk dinamika horrekin jarraitu, indartu, eta sektore horiek erakarri zuri, eta hor bai gehiengoa lortzen duzula. Zeren bestela hartzen duzun arriskoa da, alde batetik, barnez zatiketaren izugarrizko itxura ematen duzu, esaten duzu, baina zer da hau, oneraino iritsi eta horrelako kontuetan, pertsona kontuetan, eta horrelako aldarrikapen maximalistetan sartuz, konzentratzeko ordez, helburu eta aldarrikapen bakarra. Zure alde, esan ez ez lasai, baina ni babestu nahi zaitu, eta jazta. Nik uste, moneta berdinaren bi alde dira, alegia, lehenbiziko fasean nik beti defendatu dut Kup irutzen zelako lagun katalanekin hitz egin da, exactamente, movimentu asemblearia daukaten gabezia guztiak oso berritzaileak izan dialako Katalunian, eta prozesu independentista guztia beraiei esker egin da. Eta gaina, hori lehenbiziko fasean, baina bigarren fasean, eta nik horregatik lotzen lidergoarekin. Ez dauka zer ikusi parkatu David Fernández batek, tipo inteligente bat, fina, koherentea, eta, badakigu zeintzu den orain, niri ikusten dudagok izan atzera ematen didate, zergatik, dabiltzalako ez dakit maximalista edo ez dira, baina, haizu, 10 dituzu, haizu... Uste bestetako nahi zen hartu. Bale. Hasi errazena. Edo nola ere, azkartasunaren zentzuak zekan 2014ko azaroaren 9koaren ostean, eta gogoratu dezagun juntziala irailaren 27 arte, eta hori egin zutenean azkartasunarena galduta zegoen, zegarbi zegoen sartzeginala Espainiako hauteskunde prozesuan. Eta horiek aldi berean ematen diren artean, jakin badakite dagoela sektore bat Katalunian oraindik ere sinesten duena Espainia aldatu daitekela. Jakin badakigu bezalaxe ezin daitekela aldatu Espainia, ze ikusi da bezalaxe Podemosek 79 diputatu dauzka, horrekin ez da konstituzio bat aldatzen. Asko jota 85 izan daitezke periferiako diputatuekin. Baina, horiekin oraindikan lan pedagogiko bat egiten ari dira. Ez dakit asmatzen ari diren, edo ez diren asmatzen ari. Baina, horiek gabe ez dago sezesiorik.
Eta, bueno, ikusi beharko dana da, urrengo hilabetetan zer lortu dute eta zer ez dute lortzen. Bai, Galder beste zerbait erantzun nahi edo Euskal Herrira gatoz? Honi buruz, azkenean gaude hemen espiral batean sartuta hipotesiak eta hausnarketa egiten Kataluniari buruz, baina Katalunia bezala gaude, geldirik eta gobernu barik, eta azkenean pertsonen beharrak eta nahiak asetu gabe, ez? Katalunian gertatzen ari den azkenean da ekonomian, eta behar materialetan badaudela hola, osea, a verlas venir. Eta hemen gauden fraskauta prozesuaren hausnarketa hauekin, baina Katalunian gobernu bat behar dute, eta gu bezala gaude, ez? Espainian beste bat behar dute, naiz eta beste eztabaidat batzutan enfraskatuta egon, ez dakit oso ondo zeintzuk diren eztabaidak. Etorriko gara Euskal Herrira iruditzen baldin bazaizue, ze batera eta bestera ibili gera, baina Euskal Herrian gertatutakoaren inguruko hausnarketa ere interesgarria da bereziki guretzat. Lehen zuk eguzki Podemos eta Ezker Abertzalearen arteko emaitzak aztertuta Ezker Abertzalearen jarrera aztertu duzu apur bat, eta Ezker Abertzale izan denez, hauteskunde hauetan zartako handia hartu duena, agian horri tiratuko diogu orain. Bai, ikusi behar da, zazpi eskainotik bira pasa dela, eta boto kopuruetan 115.000 boto galdu ditu, Euskal Autonomia Erkidegoa eta Nafarroa egitzen baditugu, alegia, botu galera oso importantea da. Eta ziklo elektoralari begiratzen badigu, ikusten dugu etak borroka armatuaren amaiera iragarri zuenetik 2011an, horrek sortu zuen dinamika bat, eta urrengo 2 urteetan izan ziren 4 hauteskundeetan, municipalak, foralak, autonomikoak eta generaletan, Ezker Abertzaleak lortu zuen 276.000 eta 285.000-aren artean. Alegia oso maila altuan kokatzen zen, eta hauteskunde bat alabestea izan da, mantendu egiten zuen puntx elektoral hori, ez? Hortik aurrera ja ikusi da, efektu hori ja gutxitu indela, eta Europearretan ja ikusi zen, botu galera importante ezagutu zuela, eta kasu honetan ere hori agerian geratzen da. Zer gertatzen da, Ezker Abertzaleak Podemosen arabera lehen fase batean eduki du Podemosen beldurra, ez? Eta orduan Podemosen beldurra izanik pentsatu du bere diskurtsoa podemosizatuz, saiestuko zuela bere hauteslegoaren zati bat joango zela Podemosera. Eta egin duena da ahalbidetu boto trasbase hori. Zen azken finean antzekotasunak agerien utzi ditu, bere perfil propio independentista pixka bat okultatu egin zuen azken hauteskunde municipal eta foraletan, eta horrek ahalbidetu egin du boto trasbase bat. 150.000 bototaz ari ginen hitz egiten momentu horretan, Euskal Autonomia Erkidegoan. Kasu honetan, ja, Podemosek, lehen esan duan bezala, 400.000 boto lortu egiten ditu, eta trasbase hori oso nabarmena eta oso importantea izan da. Eta hor, iduritzen zait, Ezker Abertzaleak badaukala, bai posizionamentu arazo bat, eta bai politika egiteko jarduera bat. Gauza bada borroka armatua bertan uztea, gauza bada bide politiko eta zibilaren apostua egitea, beste kontua da logika politikoan, elektoralean, jakin behar dela ere, aurkariari ere egurra ematen, distantziak markatzen, norberaren hauteslegoa babesten, zeren hori egin ezean, azken finean, boto trasbase hori ahalbidetu egiten da, ez? Eta orduan, kaltetuena Ezker Abertzala izan da. Zeren PNV-ri begiratzen badiogu, botoko galera txikia izan da, 23.000 boto galdu egiten ditu, 6 diputatu dauzka, 6 senatari dauzka, eta oso eroso sentitu da, zeren azken finean, bere estrategia izan da, alde batetik zentralitate politikoarena, eta beste aldetik ikusi da, transversalitatearen apostu hori eginez alderdi sozialistarekin mantendu egiten duela bere base elektoral nahiko sendoa, eta horrez gain gehitzen badiogu Madrilen dagon fragmentazio maila, azken finean bere 6 diputatu horiek zeresan handia eduki dezakete, ez bada koalizio bat handi bat antolatzen, edo ez badira hauteskundeak errepikatzen. Orduan, hor ikusten da, bi alderdi abertzaleak jarrera, estrategia diferenteak aukeratu dituztera, bati funtzionatu dio, besteri baterez. Gustatzen zaitena da, azken aldean asko esmatzen detenez, 2011an idatzi nuen, honi buruz, esanez, zer gertatuko zen. Eta idatzita dago, argitaratuta dago, eta gertatu da, ia era perfektuan, ze sabaia jozun Ezker Abertzaleak 2011an. 2011ko azaroan lortu zituen 394.000 boto, eta ordutik beraka, etengabe. Erritmo desberdinetan, Eusko Legebiltzarreko hauteskundeetan beraka egin zuen, ez hainbeste, baina beraka egin zuen, eta jarraitu zuen beraka egiten. Nik uste nahiko garbi ezagun hori gertatuko zala, baldin eta ilusioa pizteko gai ez baldin bazan, ze ilusioaren botoa zan amaiurren goraka da.
Orain, zergatik galdu dituen botoak, zergatik ez, komplikatua da, ilusiorik ez dago, eta hor nik uste daukan arazotako bat ezker abertzalea da motibo desberdina daudela. Eta motibo horiek oso desberdinak dira eta elkarrekintzan daude aldi berean. Adibidez, nik pentsatzen nahi nintzela, momentu enten pentsatzen, 1.000 eta piko boto jo juntzaizkiona Podemosiri, por cierto, 1.000 eta piko boto galdu ditu ere bai alderdi sozialistak, hau da, 3.000ko poltsa hori segurunik ez dator bakarrik ezker abertzaletik. 15.000 dia ezker batuakoak, 1.000 ezker abertzalea, 1.000 ezker abertzalea, alderdi sozialista barkatu, eta gero ere partaidetza 1.5 luzatu da, hau da, jende berri asko bozkatu du. Horrez gain, ezker abertzalearen kasuan, nik uste alde batetikan badago ezker abertzalean, justu igual, nik hemen zuko aipatu duzunaren kontrara joko nuke. Badago keja bat, bere sektore batengan, bere ezkerreko mezua difuminatu egin dula. Eta asko gainera. Ez bakarrik politika publikoa dagokionean, ze jendeak askotan politika publikoak ez ditu oso ondo desberdintzen, baizik eta simbolikoki. Ikuskeraren ikuspegitik. Eta orduan, hor badago boto bat segurunik kritikarena. Kritikarena, eta ez dugu, gure aukera zen izango da, Podemos, ezkerretik. Gero badago beste sektore bat, idea gerturatu zena Euskal Herritarrokera, Euskal Herria Bildura, hain zuzen ere, igual, bosgarren espazioko kideak zialako, batez ere ezkertiarrak zian, erabakitzaile eskubidearen alde, baina umezurtz gelditu zen momentu batetan. Eta orain berriro ere, naturaltasunez ikustute bosgarren espazioa berriratu dela, eta bultatu dira. Eta gero badago beste bat igual pragmatismoagatik. Hau da, 3 motibo horiek okurritzen zaizkit, gero badago beste bat handik eta kritikoagoa. Eta igual paradigma horretatik kanpo jarriko nukena, eta da, gehiago antisistema botoak eskatu duela abstentzioa. Nola baitere ezkerra abertzale klasiko identitarioa berreskuratu nahi duten horiek, segurunik horiek abstentziora jo dute. Baina arazoetako dauken ezkerra abertzalea da duten hoxe da, 4 motibo, 4 motibo oso desberdin daudela, eta 4ak aldi berean elkarrekintzan daudela. Bai, Igor... Ni hasiko nintzen, nik uste ados gaudela oroar ezker abertzalearen diagnostikoan, beraiek ere argi eta garbi agertu duten bezala, ez? Baina nik, eta gaina hori aipatu dugula, Zartako hitza bialdiz agertu, baina gozen astea pelikula bestaldetik, ez? Zartakoa, Partido Popularrak eta Alderdi Sozialistak eman dute, alegia, mapa ikusten bali madugu oraintxe bertan, EH Bildu, EAJ, PNV eta Podemosen artean betetzen dute espektro oso handia. Gainentzekoak esan nuke, PSEuk barkatu sekulakoa hartu du, ez? Orduan, hori hola ikusita, oain ez eta ezker abertzalearen eta Podemosen trasbaseak, ezker abertzalearen kanpaina nik somatu duana eta oso erresa da, baina esatea eta igual zailagoa egitea, baina ez dira egon. Sensazioa daukat, ezker abertzaleak ez duela bete inungo espaziorik, ezaki simbolikoa, politikoa, eta bitartean zegoen EAJ-PNV egin duen kanpaina, eta segitezkemen irizpideak eta valorazioak egiten, niretzako kanpaina oso nahi egin du, EAJ-PNV-ek, bat 3 ardatzen inguruan. Kontzertu ekonomikoa, atera zan, ez dakit Andaluziako Susana Dietek kanpaina egin ez dute dion EAJ-PNV-eri, baina EAJ-ak argitarapenak atera dira, egunkariak bete dira, jendeak inoiz ez dutzen kontzertuaz, eta hori bai, Euskadi lehena izan behar duela Madriden oso eslogan erresa, eta erabakitze eskubidearen eta estatus politikoa noiz hemen Andoni Ortuzarrek epatu, baina gehiegi ere ez. Hori batetik, eta zuk hasi esatetuzuna ados nago, eta hori ezker abertzaleko jendearen inguruan asko entzun dugu, ez? Lagunak eta militanteak direnak eta bar, ez? Baina Podemosen oldartze horrekin, zuk ustezu EH Bilduk bazuela espaziorik aktibarazteko, zenik beti esate, behira, kontzertu ekonomikoa eta indignazioa. Hemen indignazioa zentzu horretan, ez dakit adosen guztian, nirekin, baina nik uste ez dela inbeste egon. Zergatik? Esaten den bezala, hemen krisi ekonomikoa ez degulako inbeste bizi, ez? Orduan, EH Bildu derrepente aktibatu hori izan du independentismoa, erabakitzen eskundearen bidetik, oso zaila daukala hori nolabait komunikatzea, ez, aipatu izan da, ez da bakarrik arrazoik eukitza baizik eta komunikatzea, baina daukazu bitartean EAJ-PNV, bere feudo, bere autonomia, bere materialismoa ondo lotuta, eta Podemoson largeta hori estatu mailan. Eske agian ezker abertzaleak ez zeukan, testu inguru honetan, ez zeukan palanka askoz gehiago, segidismo egin dion bezala Kataluniari, nik uste hori kritikatxo bat egingo nioke, sortu egin behar dugu prozesua hemen, ez dugu kopiatzen ibili behar. Esan nahi zuena da, ados nago, baino ez dakit ere, ze puntutaraino zeuden palanka jotzeko. Ni bai esaten diona EH Bildur esan nuke, egon behar da leku guztietan.
Eta Madriden ez diagon, eta jendeak azkeneko 4 urtetan Amaiurrek lan oso nahi egin du. Jon Iñarritu, Urko Aiartza, Rafa Larraina, hor egon dira. Egon dira, nik uste tal horretatik kritika ezin zaiola egin H. Bilduri, ez? Baino... Nintzen baita, ez da. Nintzen baita, bai, emakume bat, barkatu. Bueno, eta gehiera agertu da, ez da, kongresuan eta... Bai, ez nintzen azkenoko 4 urteko personekin. Bai, ba. Bere egon da ere. Iztatzen dagoetzen. Di pixkat, Eskola Autonomia Erkidegoari erreparatuz, aipatu duzu H. Bilduran ni ados nago hasierrek egin duen analisiak, ez dira, faktore ezberdinak jokoan eta denak batera, ez? Eta hor zaila daukan H. Bilduk, batzuek, ez izan, han independentista, hor gehiago izan, ezkerrera gehiago jo, hainbeste jute mazea, klaro, EH Bilduk normalan botu emaile finko talde bat badauka, eta hori mantentzen da, bai, errealistak izan behar gara. Gero dauka beste botu emaile kopuru bat, bueno, une batean bildu zana, baina finko hori mantentzen da, ez? Kuestioa da, oso saia zuela hauteskunde hauetanik esan hemen aurreko astan, ez? Neuk egia esan, EH Bilduk ordezkaria izango banitz, oso saia ingo zitaien argumentatzea zertara noan Madrilera. Bai, ia ez zait argudiorik okurritzen orduan. Hor espazioa bilatzea nire ustez oso saia izan du. Horrekin ez dut esaten ez duela egon behar, baina oso saia zaukala argudiatzeko eta gehi adibidez, kupek hartu duen posizioakin eta bar. Baina zurekin kopia horrena, nik dana kopiatzen ikusten dut. Eta bakoitzaren agian diagnostikoa ondo egin gabe edo. Eari begira, aipatu duzu zuk peseren sartauka baita ere, pentsa EH Bilduren nolako izan da, Bizkaian eta Araban pesea gainetik geratu dela. Beti ere kontutan hartuta eta Nafarroan baita ere. Konjuntura dela, ez nik hori oso argi daukat. Eta boto prestatu asko egon dela. Baina, nik uste danak arduratu behar dela. Garai batetan, botua askoz leialagoa zen, baina orain gauzak aldatu dira. Eta beraz, boska mantentzen nahi bauzu, jendea konbentzitu egin behar duzu. Beraz, egia badara nire ustez Podemosena Hego Euskal Herrian momentuko gorakada bat izan dela, gainontzeko alderdiak nik uste pixkat preokupatuta edo egon beharko luketela. Eta bukatzeko, hauteskunde orokorrak egia da, beti izan diala txarrak, ez da, alderdi abertzalentzako orokorrean. Baina normalean txarrak izan dira alderdi estatalisten, ez da, boto kupura igotzen zalako. Baina kasu honetan, eta orain dela hilabete gutxi izan dako foro hauteskundei behiratzen badiogu, bai AJak eta bai H. Bilduk biek 1.000 bozka galdu dituzte foro hauteskundetatik, ez? Oda ez da bakarrikan nolabait indartu diala alderdi espainolei edo estatalistei botu ematen ditenak, baizik eta euren 1.000 botu maile galdu dituztela orain dela hilabete gutxi egon zean hauteskundetatik. Beraz, nik hori bai dela berezitasuna adibidez 2008arekin alderatuz. Bai, galder eta eguzki bai. Nik uste dut, emaitza hauek Euskal Autonomia Erkidegari begira ezin direla eraman edo trasladatu hauteskunde autonomiko batzuetara. Azkenean, emaitzak oso ezberdinak izango lirateke. Eta zuk esaten zenuen lehen, Igor, sartakadarena. Baina sartakada, portzentualki, handiena Bilduk eraman du. PSek eta PPek baina handiagoa izan da Bilduren sartakada, zuk esan duzu. Bizkaian, Nafarroan eta Araban PS arena aurretik dago. Beraz, sartakada handiena Bildurena izan da. Eta, hala ere, nik, esaten zenuten, klabeak zeintzuk izan litezke, ez? Klabeak, trasbase hori oteko, ez? Bildutik, Podemosi boska emateko. Nik uste dut, azkenean, batez ere dala, gazteen botoa, ez? 20 urte, 18 urtetatik, 30 urteetara duten boto hori, batez ere klabe eskertiar batean boskatu dutela, eta ez hainbeste independentista klabe batean. Nik uste dut, gure barometroak, eusko barometroak esan du, independentismoa hemen Euskadin badoala pizkanaka, baina beheruntza doala, eta egia da, gazteen artean, eskerra dela ideologikoki aukera, baina independentismoa ez hainbeste, ez ala Katalunian, baina hemen hori gertatzen ari da. Beraz, agian Bilduk zuen edo HBek edo ANV, baina, eskera bertzaleak bere historian zehar izan duen boto finko hori, pertsona helduena eta oso boto fidela izan dana,
bueno, pertsona horiegia gero eta adinagoak dira, hiltzen dijoaz, baina gazteen botoa batez ere da ezkertiarena eta baita antisistemaena, eta Podemosek leku hori erabat betetzen du. Utzi ez gauza bat galdetzen berari bakarrik, zartakoen txapelketan sartu gabe, eta zartakorik handiena zenentzat izan den sartu gabe, Partido Popularrak nola baloratu ditu Euskal Autonomia Erkidegoko emaitzak? Nik uste dut txarrak izan direla, oso txarrak, ez? Bueno, oso txarrak, ez? Oso txarrak ez, txarragoak izan ditu zer historikoa begiratzen baduzu. Baina Araba adibidez, zela Partido Popularraren bastioia, Podemos irabazi du, Araban eta Gasteizen. Eta are gehiago, Espainiari begira, Araba da Podemosek izan duen emaitzarik onena probintzia batean. Araba izan da. Ez dakit zergatik. Eguzki eta Igor, bai. Maila horretan ikusten da, botoak irabazi dituztenak izan dira bi alderdi emergenteak. Gainontzeko guztiak galdu dituzte, bai Estatu mailan eta bai Autonomia Erkidego mailan. Estatu mailan, PPek 3,5 milioi boto galdu ditu. Alderdi sozialistak milioi batetik boto. Euskal Autonomia Erkidegoan, PNV galtzen ditu, EH Bildu galtzen ditu, PP galtzen ditu, eta alderdi sozialistak galtzen ditu. Orduan, iruditzen zait, hori ulertzerako orduan, 3 bozka mota bereiztu behar dira. Bata da, boto estratega izango litzatekena. Eta da, adibidez, kasu honetan, EH Bilduko hauteslegoaren zati batek egin duena Podemosi bozkatuz. Pentsatuz, momentu eta testuinguru zehatz honetan, interesanteagoa izan zitekeela Podemosen alde bozkatzeko, lurraldetasunaren aferari erantzun bat emateko, eta, adibidez, politika penitentziarioan aurrea pauso batzuk izateko. Orduan hor, momentu batean kalkulo bat egiten da, eta hauteskunde hoietarako edo alderdi bati edo besteari bozkatzen zaio. Bigarren bozka mota da santzio edo zigor bozka. Hori da, pairatu duena, gadiez, alderdi popularrak modu argian, batez ere, austeride politikan ondorioz, korrupzio kasua direla, eta dimentsio edo politika territorialean ez duelako inongo pausorik eman, eta ez duelako inongo soluziorik ibideratu. Eta azken bozka mota da, bozka volatila. Alegia, badagola hauteslego bat, zeinek oso kultura politiko eta politizazio maila apala daukan, eta zeinen autu elektorala aldatu daiteken oso fenomeno erlatiboen arabera, alegia, kandidatuen personalitatean arabera, mediatizazio mailaren arabera, edo gertakizun baten arabera. Eta hor ikusten da, badagola hauteslegoan, gutxi gora bera, 1,6, 1,8, kategoria horretan sartu daitekena, eta eskapatu egiten dena variable klasikoetatik, alegia adina, sexua, ikasketa maila, sorlekua, profesioa, alegia variable oso senduak izan direnak orain arte, eta ikusten da hauteslego horrek beste koordenada batzuen arabera funtzionatzen duela. Orduan, iruditzen zait, 3 bozka mota horiek bereiztu behar direla, zeren klabe diferenteen arabera jarduten dute. Nik nabardura txiki bat Galdarren komentariari eta harritu nahuelako, zen ustez zentzu komuna dela, zartakoen txapelketa horren inguruan, ez? Bai, baina ez espero Partido Popularrak eta alderdi sozialistak hurrengo hauteskundetan emaitza asko zobeak lortuko dituzten, alegia, estenario horretan zartako hartu badute, EH Bilduk espero zan, agian zartako posible bat hartzea, baina, esan dizut, harritzen hau indezun komentorea, niretzako baina areagotzen joango dan joera bat izango da, eta niretzako Podemosen oldarketa honek dauka lektura bat, baina daukan lektura da, PP eta PS Euskadiko Ezkerra beruntza degoaz, etengabe joera horretan, Nik ere oso kontuan hartzekoa da. Irakela, adibidez Partido Popularrarentzat bere hauteskunderik hoberenak edo bozka hoberena lortu dezakera. Tendentzia jartzen bali badugu, denek ikusi egun hauetan oso garbia da. Hau da Bilduren beranzko tendentziaren hasiera. Bolita bat jarriko dugu hemen, eta... Bueno, jarren nahi bale madezuen pasako naiz noizean behin. 2011-tik beren dijoa, etengabe. Urrengo hauteskunde autonomikotan berriz ere gorantzen. Ez du berreskuratuko 2011 eta 2012ko maila, boto kopuruan, baina hauteskunde hauetan lortu dituena, baina boto gehiago lortu dituela... Hori ez du. Bai, aurrea. Kustia baita ere, espektatiba nada, nik ez dio zartakoari garantzirik enduko, EH Bilduren zartakoari, baina... Errealki, klaro, 2011an, 300 y pico mila, boto ateazean agian, ez da, jendeak onartu erran jazta, ez da, topea jo dugu, baina ez, gora eta izango gara lehenengo indarra, orduan. Klaro, hortik abiatuta zartakoa askoz handiagoa da. Hau da, nik ez diot kenduko, eserlekuetan askoz handiagoa da, ipurdikoa errealki. Bai, ikusten baditugu, hauteskunde orokorretan izan dituzten botuak, egia da, oraingoan gutxiago dira, baina zentzu horretan, kustioa non jarri dugun
ez dakit, langa hori edo espektatibak, edo ez, noraino hasi behar gara, bueno, pues, agian hori izan alduen ez dakit topea, ez? Gainez hor kontua dana, ezkerra abertzaleak orain lortzen dituen datuak, lortu dituenak dira, gutxi gora bera HBek lortzen zituena bakarrik. Miatzen duen 89an, iaia berdinak lortu zituen, eta 93an antzera, eta barrezta. Bueno, orduan, kontua da, HBren bot hori oso segmentatuta zegoen, ideologikoki oso garbi zegoen, berriz hau ez, hau lurrunkorragoa da. Eta gainez, lortu dute emaitza hori, oraindik eta mezu difusoago batekin. Claro, horrek arrisku asko dauzka. Nik gehiago dituko izu, eta gaurko kontua zenbaitzukin gaizkaranguren, eta ezagutzei du zenbaitekin sareetan, ez? Hitz hori bakizu zein dan, eta baten batek egurra emango di, seguro, erabakia. Erabakia jartzen dugu kontzeptu mantra bezala justifikatzeko gauza asko, ez? Eta barkatu, erabakia zer, nola, nondik, nora, sentitzen dugu, IH Bilduren zartako porrota, da erabaki hori estrategikoki garatu ezintasunagatik. Horrela, izan da. Era bat ados, baina, karo, prozesu hau egia da oso kanpaina txarra egin dutela. Baina, kanpaina txarra egin dute, baina, karo, hau ere esango dugu, zeia, badane badakigu, kanpaina egin dute etxe barnean, etxeko entzat egin dute. Jendeari deitzen igandean, aizue, zerrenda pasatzen, kontrolatzen zen dijoan pozkatzea eta zeinez, horrela egin dute kanpaina. Eta orduan, mezua zenentzako zen, inkluso ze presotareta zituzten, hau da, zan betiko botua mobilizatu nahi zuten. Horri gehitzen, adostasun honetan, eta da hermetismoarena. Ezkera bertzela, hermetismotik ertetzen ez da neurrian, eta horregatik, eta beraz esan dezuen lago, Kataluniaren gaiarekin, dagoeneko, Podemosekin, ari dira, keinuka, bueno, nik hasi Raizekin onduan nintzen, eta bere komentaria zen oso zaila daukagu Podemosekin, ez dut esaten ez dienik saiatu, baino, keinuka baino, bada momentua, zubiak hoiekin ere egiteko, zen bestela gertatuko da, ez? Beti ere, PNV-ren, hortan, altzoan edo, ez dakit, zain egote horretan, ez? Nik uste estrategia aldatu gara dagoela, ez? Era bat ados, konturrekin gainez, aipatzen nuen hildotik eta lotuaz Igorrek aipatu den horrekin, eta gainez hasieran ere aipatu denarekin, hau da, mezua difuminatu egin du. Geroz eta boto lurrunkorragoa daukagu. Claro, bi gauza horiek kombinatzen dituzu, geroz eta likidoagoa da boto. Eta behiago, Nafarroa eta Erkidego Autonoman hori gaizkan erekin ados egongo da. Zergatik estrategia berdina, kanpaina berdina. Zu jokatu behar duzu mezu ezberdinekin, leku ezberdinetan, marketingaren lehenengo legea hori da. Eta agian helburua mamia berdina da. Baina jokatu Madriden mezu batekin, Donostian batekin, Bilbon batekin, Iruñan beste batekin, eta agian Bruselasen beste batekin, ez? Baina estrategia berdin, nik hori ezker bertzelean ez den malgutasuna ikusten, eta Pablo Iglesiasek hori egiten du. Hori egiten ari da bantxo bertan, Madridetik abiatuta, sisteman pentsatzen ari da. Kampaina honen arazoa bakarrik, ja da, aspalditik dator. Eta arazoa da, pixkat hemen igandan errepikatu nuena errepikatu nahi dut. Hau da, Eusko Alderdi Jeltzaleak oso garbi dauka. Zertara zijoa Madrila, eragitera. Aipatu dezunez, ja gero Eusko Alderdi Jeltzalea hitz egingo dugu, Eusko Alderdi Jeltzaleak egiten duna oso ondo egiten du, eta gainez bere posizioa oso moderatua danez abertzaletasun ardatzean, bueno, iritsi daiteke leku askotara, transversala da, hortan, eta ezker eskuin ardatzen ere nahiko moderatua da eta nahiko transversala izan daiteke. Ezker abertzalea independentismotik ezintzea izan transversala. Zein da zure tresna transversal izateko? Ezkertiar mezua. Eta egia da, ezkertiar mezuan, askoan sobetu egin duela Podemosek, eta ez orain bakarrik, nik uste aspalditik mezua trasladetzakoan, ez nago hitz egiten ari behaien kudeaketaz, baita mezua trasladatzeakoan, askoan sobetu egin du Podemosek, ezker abertzalea baino. Bai, eguzki. Kontua ez da aukeratzea bata edo bestea, independentziaren ardatza edo justizia soziala, Eskoziako erreferendumak erakutsi badu da, horiek biak artikulatzeko gaitasuna eduki dutela. Esen pio daukazu. Eski hori da. Hori falta. Eta ez dago hizkuntza bat erdibitzen duenik, ez da hori. Baina esan edut, ideologikoki eta pentsamentuaren aldetik biak artikulatzeko gaitasuna eduki dute. Eta gainera, jokatu dute horren gainean, Londresen Cameron zagolako eta austeridade politikak martxan jartzen zituzelako. Olako zehozer egin zezaken EH Bilduk, kontutan izanik, Espainiako gobernuak zarnako politikak martxa jarri dituen, zarnako murrizketak egin dituen, eta bar. Eta hor ikusten dana da, bi logika horiek artikulatzeko, teorizatzeko gaitasun eza. Eta orduan beti dago tanbale horretan, edo bata edo bestea. Independentzian apostu egiten badu, kritikatzen zaio justizia soziala ez duela nahiko lantzen. Eta justizia soziala gehiago lantzen badu esaten du, ahaztu egin duela independentzia.
Eskoziako eta SNPk erakutsi duena da, biak artikulatzeko, lotzeko eta estrukturatzeko, pentsatzeko gaitasuna, eta hori gizarteratu egin du Eskozian. Eta hori da momentuz ezker abertzaleak lortzen ez duena hemen. Hala ere ezker abertzalearen mesedetan, esan behar da, askoz ez da erresago dela, Eskozian hemen baino. Bakarrik gauza bat, oso errex dauka alde batetik, pentsatzen dut, osea da, independentista guztiak gehienen botoa lortu dezakezu, independentziaren mezua zabalduz, eta horretan sakonduz, eta gero, diskurso ezkertiarrarekin saiatzen zena da, iristen independentistak ez diren horietara. Hala ere, hemen hizkuntza daukagu tartean, gainez hizkuntza bat ez duena hitz egiten gehiengoak, eta horrek arazo asko jartzen ditu mahai gainean. Bai, Eider eta Igor, eta Euskal Alderdi Jeltzaleari buruz hitz egingo dugu. Nik uste zenbat, pixka broma bezala ingo bat, Zenbat podemisatu gen esaten joan, ez da, justizia sozialaz hitz egiten dugu, ja, ez eskerraz, ez ideologiaz, eta nik hori kritikatzen diot pilo bat Podemosi, ez da? Nolabait, gainditu beharreko kategoriaiek, baina oso era despektiboan eta aipatuaz. Eta alare, hemen uste ardatz horregatik atera dituela emaitza horiek pentsa, ez da? Alare, nik uste oso zaila dela, egun batean artikulatu zituen, baina egun ezker abertzaleak biak batera egitea, ez da? Independentziarena, nik uste gehiago esatea ezkerrarena, bai? Batera nola egin, uste Eskozian errazagoan zala, eta nire impresioa da mintzat ezker abertzaleko sektore batek uste duela, justu, orain batzuk bintzat Podemosea jundianak, ezker abertzaleak nolabait bien arteko autua egin behar duenan, ia beti azkenen guztetan bat egiten duela, ez? Eta aipatzen genuen, kanpainan zehar bandera gorri bat bestela ez genuela ikusi. Hori da, batzuk pentsatzen duguna, baina aurkako pentsatzen dutenak ere, hau da, benetan atera behar duen bandera, independentismoarena dala, eta hortik joan beharko duela, ez dakit, bideo da postu berri esan posizio ezberdinak daude horren inguruan. Nik ez dakit zergatik kontra jartzen dezuen, ulertzen dut, eta da oso zabalde Euskal Herrian hori, eta Eskoziako eredua jartzen badugu ez da hori, gizarte ezberdina dalako, ez dagokolo dibizio hori, ez, baina, nik gauza bat esan nahiko nuke zergatik EAJ-ari joakio hain ondo, eta zergatik EH Bildure hain horrela utziko. Ongizate gizarte baten gaudela. Nik Euskal Erkidego Autonomoan gutxienez hitz egitea ez dut esaten gauzak sozialki ez daudene hobetzeko, baino Errejonek esan zuen egunan, ez? Ja me gustaría tener, esan zuen ez, olako erakundetze maila, ez, alegia. EH Bildu zaila daukazen, lortu dan, eta ez dut esan kontzertu ekonomikori eskerra den, baino bai autogobernuari inguruan lortu dana, horri eskerrak da. Zer gertatzen da, EH Bildu baduk artikulatzeko autogobernu horretatik aratago, eta orduan jendea ez da mobilizatzen, baina ez ezker politikengatik. Nik horregatik, esatezunak, arrantza ingo nukenik ere, EAJ-ko kaladeroetan independentistak hartzen, egon, badaudelako. Eta barkatu eta honekin bukatzen dut. Zeren Katalunian, oreka hori oraintzen ematen ari da, eta da, burgesak behar dituzu, enpresario txikiak, eta bar, eta behar dezu mobilizazioa. Eta hemen falta zaiguna, eta nik beti jartzek, alfombra eta asfaltoa. Jendea asfaltoan, alegia, instituzioak eta kalea kontra jartzen ditugu, eta independentismoak behar ditu alfombra, eta behar ditu asfaltoa, behar du kalea eta erakundeak, eta lehemunan ezker abertzeko jende asko, ari zen esaten ez, eske erakundetu egin gera, berkatu, eske erakundetan ez badezu eragiten desagertzera, zerdun hori netzako oso kontraesan... Sakonago bat ere bat zegoela, ze gertatzen da ezker abertzalean momentu honetan, edo EH Bildun, badago kritika bat egiten zaiona liberatuena. Liberatu asko dagoela. Eta ez da kasualidadea ere, beraien ekitaldietan eta ikustetzen jende gehiena liberatu ezan. Eta Hernanen herrian, etzian gai izan, kate bat egiteko independentziaren alde aintzineko osasun zentrotik zinkoneara. Etzian gai izan. Zergatik, arazoa dute horrekin. Bestalde, zuko esaten zuen ere bat ados, ni ezkerra bertzalea banitz, nintzen ingo nuke, arrantza bietan, gixo esaten dut, zukin barezuna da, independentziaren mezua indartu, eta era berean jakinek zu beste horretan ez dezula jolastuko Eusko Alderdi Jeltzalearekin moderazio, ezker eskuin ardatzen moderazio horretara, orduan ezkerrekoen artean saiatu zabaltzen zure mezua. Orain, eta hor nekan beste galdera bat, eta hori bota egiten dut, eta isildu egiten. Eta zan, akaso ez da abertzaleek bi alderdi beharren 3 behar dituztela? Horri iruditzen zait, lehen aipatu duzularik Euskal Autonomia Erkidegoaren ongizate maila, niri iruditzen zait, datuek ez datuzela bat horrekin. Langabezi tasa 15 dago, 17 ia iritsi da. Gazten langabezi tasa 40. Hemen ongizate maila bat balin badago, alegia, pobrezia tasa nahiko apala balin bada, eta bazterketa soziala are gehiago, ez da inbeste ongizatezko estatua garatua dalako, baizik eta solidaritate familiarra oso indartsua dalako. Alegia, kendu zazu
Euskal Autonomia Erkidegoan solidaritate familiarra eta ikusiko duzu zertan geratuko den ongizatezko estadua. Ipar Euskal Herriko ongizatezko estadua askoz ere garatuago dago Euskal Autonomia Erkidegoakoa baino. Eta banaketa hori egin behar da. Eta batzutan inputatzen zaio ongizatezko estaduari solidaritate familiarrari lotua dana. Orduan, Andaluzia baino hobeto gaudela, bai. Baina begiratu zazu Europan eta ez noa hitz egitera herri nordikoetara, baizik eta begiratu Alemanian, Frantzian zer nolako ongizatezko estadu mailan dagoen, eta ikusiko duzu oraindik zer nolako tartea dagoen. Baina gero Podemosi dagokionez, hor argi dagoena da, eta Podemosen arrakastaren faktoretariko bat da, orain arte klase politikoa eta baita herritarrek bozkatzen zuten bi ejeren arabera. Ezker eskubi, abertzale konstituzionalista. Eta parametro horietan eta koordenada horietan mugitu egiten ziren. Podemosek egin duena eta bere arrakastaren jatorria zein da, bi eje horiek albo batera utzi eta beste bi eje paralelo ordezkatu egin ditu. Alegia, herria elitea eta honesto korrupto. Eta bi koordinada horien arabera lortu egin du debate guztia zentratzea. Eta bi gai nagusi izan dira, bata da justizia sozialena, edo justizia sozial ezarena, eta bestea korrupzioarena. Bi tematika horiek eztabaidaren erdian izan diren heinean, eta Podemosek lortu duen heinean eztabaida eta dikotomia izatea herria eta elitearen artean, mapa politikoa berkonposatu egiten du. Eta zentzu horretan oso esanguratsua da. El Paisek egin zuen inkesta bat eta galdetu zien herritarrei nun posizionatzen zuten Podemos ezker eskubi eje batean eta ezker muturrean posizionatzen zuten. Ezker muturrean espazio politiko oso mugatua da Espainian. Ez da ehuneko 10 baino gehiago izan. Zer gertatu da nola beste klabe batzutan plazaratu duen debatea, jendea ere klabe berri horien arabera posizionatu egin da. Eta horrek asko zabaldu eta hunditu egin dio bere espazio eta espektro politikoa. Nik alderantzi izan dela, Hada ez dela jendea moldatu Podemos erbaizik eta Podemos jundala bere diskurtsoa lausotzen, bai, alik eta herritar gehienena iristeko, eta personalki ez dakit hori oso positiboa dan. Nik horre guzki gaina debatea batera zen duela hilabete pare bat, eta gero datu bidali dizun sareen bidez, eta noski gizarte politiketan erkidego autonomoak gauza asko egiteko, baina Europa kontestu ez dela hartu, berriro diot, galdetu edo zein Europan, eta bai, egiten diazun hausnarketak, ez da ditzai, bale, arre baino oso, eta gaina oso teknikoa da, nik uste telebista batean egiteko, alegia, gizarte komunitario bada Euskalduna, Irlandarra badan bezala, ez? Baina hori kenduta, eta babes hori kenduta, arrazoi daukazularik, jarri zazu mesedez beste erregio bat, ez dut esan estadu bat, esan dut beste erregio bat, autonomia eta fiskal politika dituenak eta gureak kudeatzen ditunak. Eta barkatu, eta hori eskoziosak esaten dute, eta katalanak ere esaten dute. Eta barkatu, gainenik, ez debatea ez da hori, lotu nahi duena da, independentzia materialak garatzeko hor dagoa independentismoak arazoa. Oso zaila dauka hori igotzeko, maila hori igotzeko. Datuak, gaztenak. Gazten 10 minutu geratzen zaizkigu. Gazten boto oso importante izan da, eta besteak beste Podemosen alde. Gazten langabezi tasa autonomia erkidegoan 40%. Soldata medioa gazte kobratzen dutena, 2008tik gaur egunera 35% jetxi da. Emanzipazioa adina, 30 urtetik gorakoa. Frantzian 23 urte da, Suedian 22 urte da. Alegia, norekin konparatzen ari gera? Zein da eredua? Iduritzen zait, gizarte virtual bat ari gerala marrazten, eta gazteek modu batean bozkatu badute, eta indignazio maila batu alin badute, horren atzean ez da bakarrik percepzio kontu bat, errealidade objektiboak daude, eta eskerrak daudela familiak. Nik nire ikaslei, 3. urtean daude unibertsitatean, eta eskatzen diet, zuen familiaren laguntzarik ez bat zenute, zein izango zen zuen egoera? Ez dute bekari jasotzen, ez dago laguntzarik alokairua ordaindu ahal izateko, lan aurkitzeko perspektiba gutxi, zein da perspektiba gazte horientzako? Nik uste dut eskorra jartzen ari zerala. Datu objektiboak adierazten dizkizut. Konparatu datu horiek herri nordikoekin. Langabezi tasa, Austrian, 4,5. Guazen gaira ekartzea, Podemos bozkatuten gazteak ustezu bozkatutela indignatua daudelako? Ustezu baietz, edo zerbait berria nahi dutelako? Parte bat, bai. Eso es, nik uste indignatua. Badaude faktore objektiboak. Erkidego autonomoan. Zenbat ikasle hori dauzkat atzerrian bizitzen, baina pasada da, pila badira.
Eta gero nire inguruan dauden gazteak ikusten ditudanean, behen egoera sozioekonomika oso kaskarra da. Hemen dagona da bikotasuna handia. Espainian dagona, igual ez hain muturrekoaz, Espainian oso muturrekoa da, eta badago 40 urtetik gorako edo 45 urtetik gorakoen egoera nahiko ona dana, ongizate egoera oso on batekin, eta 40 urtetik berakoen artean dagoen egoera da oso kaskarra. Eta hori ikusten da, askotan, nire kuadrilakoen artean, langileak dianak, zu iristen zera lanpostura, eta lanpostu horretan, 45 urte dauzkanak irabaztitu 2.500 euro. Eta iristen dana, irabaztitu 800. Gazten kontua uste. Baina batez ere babesa, horti datorkio Podemosi. Eta gero ere badauzkagu beste desoreka batzuk. Eta gauza da, ez da gauza bera, Gipuzkoa, edo Bilbo handia, eta bereziki mundu izan du arrakasta Podemosek. Bilbo handia. Bilbo handiko egoera sozioekonomikoa oso espainola da. Uler gaitezen, oso espainola da. Industria berriz, nun dago, batez ere, Bizkaiko parte batean, Durangaldean, eta gero, Gipuzkoan. Gero, Araban egia da, populazio tamaina txiki daukala, hiriburua dauka, badauka ere sare industrial txiki bat, baina, adibidez, Bilbo handian bizi da Hego Euskal Herriko populazioaren herena. Eta egoera oso txarra da, eta langabezia ez da 1,6, da 20 edo 21. Bai, Eider eta Igaguzki. Indignazioa guztiz ados nagola, ez da, neuk ikaslekein hitz egiten, eredu hizkuntza eredu ezberdinetakoak, batzuk bizkaitarrak, batzuk gipuzkoarrak eta bar, eta ez da okarik orain, igual, oraingo egoera esaten duna eguzkiri jarraituz, bueno, edo batzuk beka eta ez batzuk gurasoen laguntzarekin, eta, bueno, ja gaizki, baina nik jaso dudana edo nik ulertu dana da, ze ardura daukaten aurrera begira espektatiba falta horretan, ez? Eta askoek esaten ziaten, eri, eske gu kanpainan eta hauzi joan EH Bilduri zuzenduta. Ez dugu horrelakorikan entzun, bai, hori esaten ziaten. Eta hori gero islatu da, boto galera horretan, eta indignazioa niretzako faktore importante da, eta beti iruditzen zaigu gu burbuja batean bizi garela, eta ez gu ez gara burbuja batean bizi, eta gaztek arazoiek hemen ere baituzte berdin. Hemen gertatzen da arazo bat, eta da, soziologia elektorala egitean, da, elektorado politikoak aztertzen dira. Kultura politikoak, afiliazio politikoak, atxikimendu politikoak, eta bar. Eta gero ez da egin barko litzatekena da, elektorado soziologikoak aztertzea. Frantzian ere berrikitan hauteskundeak izan dira, eta ikusten badituzu variable soziologikoak, enplegu tasa, adina, sexua, bizilekua, ikasketa maila, variable horiek askoz ere determinanteagoa dira, esplikatiboagoa dira, botoa esplikatzerako orduan, ez eta afiliazio politikoak. Zer hemen, izugarrizko boto transbertsiak daude, orain begiratzen badituzu, azterketa elektorala egiten duzu, eta variable soziologiko horren arabera egiten duzu, eta kuadratzen dute datuak. Eta hori dutzen zait, eta horregatik sondeoek hemen utxe egiten dute, bai eta bai. Kasu askotan, zeren aukeratzen dituzten irizpideak ez direlako egokiak. Eta iruditzen zait, horrek ere, irakurketa eraldatzea suposatu behar duela. Nik hipotesi bat egin juten ez, eta gaina eskertzen dizuet. Podemosen botoa gazte segmentu horretan balimago indignatu daudelako, niretzako hori notizia berria zen, nik ez nuen horrela somatzen behintzat. Ez da bakarrik gazteak dira prekarizatuak. Kalkulatu ezazu prekarizatuetan. Frantzian egin zuten ikerketa bat duela 4 urte, eta ikusteko ezker eskubi variable horretan zein zen elementu determinantena. Bazen patrimonioa. Ez zen soldata, zen patrimonioa. Geroz eta patrimonio handiagoa eduki, eta geroz eta jendeak geroz eta gehiago eskubira bozkatzen du. Eta geroz eta gutxiago eduki eta ezkerrera. Galdera da, Podemosi bozkatu dioten artean zein da egoera sozioprofesionala, zein da soldata eta zein da patrimonio maila. Ba, ikusiko duzu, nahiko datu esanguratsuak izango dira. Gure kasuan, desde luego, bada. Eta ikusten da oso garbi Bilbo handien. Osea, da esperimentu bat iaia perfecto. Horregatik Barakaldon irabazi egiten dute, eta ezkerraldean irabazi egin dute erraz. Donostian bai, Bai, Donostian ere bai. Donostian esango diazu datu hori nola zenbaten ze prekaridade maila ematen, Donostia Gipuzkoako testu inguruan prekarizatuago dago. Hauzo egiten baduzu azterketa ikusiko dituzu variazioak. Podemosek nahiko nabarmena. Dena den, Podemosek ere badauka beste segmentu bat, inkesta guztiek erakusten dute, dela klase ertain altua, hezkuntza maila altua daukana. Prekaridade horre... Baina prekarizatu perspektiba andaluza ematen, ez? Euskal Herria eta... Ez dut uste horrela danik ere, ez? Kuestia da, egoera hori hemen ere, Andaluzioka hemen ere errepikatzen dana.
Nik entzuten nionean Ortuzarri esaten, oso ezberdinak gea Euskal Herritarrak, eta bai, bereziki hauteskunde hauetan. Iruditzen zait, bai, jendeak oso... Eskartze dizut Eusko Alderdi Jeltzaleari buruz izan. Hau esateko, Hiru minutu dauzkaguta. Jende askok badago ulertzen duna, ez dakinon Podemosi bozka mate eske behiratu, nola dauden, aparkatu. Eta hemengoan, iruditzen zait, ez dakit kontzienteki egiten dugun, baina eskutatzeko ia joera daukagula. Bai? Eta egoera ez da berdina, baina merkatuaren dualizazioa eta hemen, bai, miti luzea... Komunikazio politikoaren ikuspegitik entzuten dituenean EH Bilduren mitinak, eta entzuten dituenean Ada Colau eta Podemosekoak, nik esaten duen, Bilboko soziologia bataz bestekoa, medioa, asko identifikatuko da Podemoseko mitinarekin. Berriz EH Bildurena zen, gauza bat, Gipuzkoan, bai, oso ondo txartu. Igual hori, baina Gipuzkoaren ze hortan ikusten nahiz, ekosistema hortan, ez? 3 minutu geratzen zaizkigu eta Eusko Alderdi Jeltzalearen emaitzak ere aztertu nahi nituzke gutxinez titular bat, bai, zu hasita Galder. Bueno, oso ondo mantentzen du bere boto fidela, ez daki zergatik, nik ez dut ulertzen zergatik EAJak hainbeste hain ondo mantentzen duen tipoa, ze azkenean nik uste dut aurpegia handia duen alderdia dela, ze inoiz ez da bustitzen, bueno, agian horregatik da, erdibidea beti hartzen du, alderdi zuk lehen esaten zenun, eguzki, alderdi transbertsala bezala saldu nahi da, baina nik uste dut hori boskatzaileentzat dela ez da kizunora di joan, erabakitzeko eskubidearen asuntuan ez da bustitzen. Ezker eta eskuinan arteko eje horretan, orain ez dakigun non dagoen, lehen eskuinekoa zen, orain agian zentro eskerrekoa da, edo segun eta ez da definitzen inon. Beraz, ez du argi jokatzen, horregatik esate dut aurpegi handeko alderdia dela. Eta hala ere, boskatzaileek oso fidelak dira, harrigarria da. Gainera, bere boto mailak oso ezberdinak dira, baina hori arrakasta moduan baloratu behar zaiola uste Eusko Alderdi Jeltzaleari, hau da, gaur goizan esaten zuen Ortuzarrek irratian, ez? Berei gainera, alderdi ezberdinekin egin izan dituztela akordioak eta paktuak, eta zergaitik ez Podemosekin, eta zentzu horretan hori azkenean jendeak babesten duen aukera bat da, bai? Ortuzarrek esan duena da, Rajoyri ez diotela botorik emango. Baina, atentzia eman dit ere, porque ez esan du, baina esan du, klaro, eske erabili dituzten formak, eta ez deitzea danoi bat ere ikusteko, bilatza aterabide bat, eta... Horrekin geratu zea? Ez, horrekin eta ez, lehenko hori esan du, eta gero esan du ez ezkoa, ez, baina, bueno... Baina nabardura apuntatzen dut, urtea luzea izango da. Ez, hor nik aipatu dena EAJ-PNVren inguruan, kanpaina ona egitea, hiru ardatze ikutu ditulako, eta nik uste eta asmatu dela, iritsi nahi zuen lekula iristea ez, kontua nik uste dut EAJ-PNVek, nahi dula aurrea edo behintzat aurrea eman enfrentatu problema hori edo, baina nik uste orain txertan daukan testingur estatu mailan erabakiak hartu behar dula, ez, alegia Madriden egotea bai, gauza bada, Euskadi begira bai, baina hain frente, ez, koalizio handia balima dauka aurrean, zen izango erabakitze eskubidearen benetako pragmatismoz jokatzeko kartak zeintzuk izango dira, ez? Nolabait ados dago edo alde dago Podemosekin akordiotara iristeko, EH Bildurekin ikusten dugun bezala oso kontrolatuta daukan frente bada. Orduan nik hor, ez dakit arazoa da, baina nik uste dut estatus politikoarena zehazten hasteko unea dela, ez da nik uste dut hori eseko diala orain egiten, pentsatzen dut. Hauteskundeak aurreratuko dituztela uste duzu? Nik uste dut ez. EJ-ari komeni zaio denbora bere alde hartzea. Bai. Oso txukuna bere kanpaina, egun bezalaxe, eta emaitzak zoragarriak. Nik uste kontutan izan behar dugu 2008an, adibidez, gutxi gora bera antzeko emaitzak izan zituela. Orduan, nik uste emaitza oso onak. Kontua da, orain arte oso ondo joan zaio, 4 hanka zeudelako. 5. hanka bat sartzen da jokoan, Podemos, eta naiz eta emaitza onak lortu, orain bapatean gertadakiokena da, jokozkanpo gelditu daitekela adibidez, urrengo Eusko Legebiltzarrean gobernu hautatzen danean, ze egon daiteke alternatiba adibidez Podemos, Ezkerra Abertzalea eta Alderdi Sozialistaren artean. Hau da lehen... Beraz, Podemos Ezkerra Abertzalearen zat, printzipioz botokentzaile bat, edo botokentzaile gizara agertu den bezala, Podemos izan daiteke ere elemento
ez eroso bat Euskal Herri Jeltzalearentzat zure ustez? Bai, garbi dago, eta gainez bisigarria izan daiteke ere Ezker Abertzalearentzat. Orain, dena den guzti hau ikusteke dago, ze, karo, badakigu oraingo emaitzek ez dutela askorako balio. Bai, eguki bukatzeko. Nik esango nuke, zentraltasuna eta transversalitateaz gain, baude bi elementu. Bata da, PNV-ek segurtasuna transmititzen duela, eta horren gainean jokatzen duela. Eta beste aldetik, agian, Hego Euskal Herrian badago ere lasaitasunerako, bakearentzako, konsensuarentzako aspirazio bat, hainbat urte eta hamarkadetan konfrontazio politiko eta armatu egon ostean. Eta badago hauteslegoaren zati bat, agian lehenengo atsedena hartu nahi duena, lasaitasun pixkatuki nahi duena berriz ere borroka politikoan sartu aurretik, ez? Eta gero, kanpainari dagokionez, ez dakit ja PNV kanpaina ona egin duen, ala bere aurkariek kanpaina egin dioten. Eta zentzu horretan, bai Ciudadanosek eta PSOek atakatzen dutelari kontzertua eta kupoa, ba horrek kanpaina maila batean egiten dio PNV-ri bere garaian Tribunal Konstituzionalak EH Bilduri kanpaina egin zion bezalaxe. Alegia, beri oso atxikiak eta lotuak zaizkion hainbat aldarrikapen mai gainean jartzen ditu, alderdi horiek kolokan jartzen dituzte, eta orduan PNV agertzen da bai kupoaren eta bai kontzertuaren defendatzaile gisa. Eta zentzu horretan, nik esango nuke gehiago bere aurkariek kanpaina egin diotela. Badakit jarraituko zenduketela, baina enten txintziko dugu, kursoak emango digu eta gai honek emango digu seguro nago gehiagorako, baina gaurkoan hontan utziko dugu. Eguzki Urteaga, eskerrik asko gurekin izateagatik. Esker Blas, mila esker Igor Kaltzada, mila esker Eidel Korte, eskerrik asko, eta Garder del Campo, mila esker zuri ere. Urte berri ondan hoi, Izan ere lehen esan dudan bezala, hau da aurtengo neguko lehenengo azpimarra gehiago, baina urtengo azkenengoa. Itzuliko gera urtarrilaren, uste 12 izango dela aste artea, eta orduntxe, egunak eman dituenak, Gabonek eman dituztenak, Espainiako gorteetako hauteskundeen ostean marrazten hasi den panorama honek guztiak eman duena, azpimarratzeko eta aztertzeko aukera izango dugu. Ongi pasazuek ere, urte berri on zuei ere, eta gusto baldin baduzu bihar arratsaldeko 4:10 eta 4 den buelta hortan hementxe izango gara, bihar ere izango da eta zer azpimarratu. Berehala gatoz. Ez da medikua, baina